Arratsaldeon eta ongi etorriak denoi. Gaurko honetan Bilabonoko udalak eta Behartzana pilota elkarteak antolatu duen 1924 olinpiarrei omenaldia egiteko. 4 partidu izango ditu gaurko jaialdi eta lehendabiziko protagonistak zuen aurrean dituzue. Zuen eskubitik ezkerretara Odei Traore eta Oier Diere. Eta Gerriko Urdinez, Xuban Artola eta Alain Zufiria. Pilotariak Behartzana elkartekoak. Eta epaile lanetan Aratz Luisa. Txapa gora. Gogoratu partidua 28 kantura izango da. Honetak irabaz bezala. Arratsaldeon deizuela Bilabonako udal pelota lekutik. Ezoiko jaialdi batekin gatozkizue, gaurkoan normalean frontoi baten inguruan biltzen garen oro eskuzko jaialdiak edo zestapuntazkoak edo erremontezkoak eskaintzen dira eta ikusten dira telebistan, baina gaur pelotazaleok irudietan ikusiko dezuen bezala Joko Garbiko jaialdi batekin gaude Bilabonako pelotalekuan. Joko Garbiko jaialdi bat zergatik? Behartzana Bilabonako udal Bilabonako pelota elkarteak udalarekin elkarlanean antolatu duelako Joko Garbiko jaialdi bat. Orain dela 100 urte herriko 3 semek urrezko domina lortu zutelako Parisko Olinpiar Jokoetan 1924an hain zuzen ere. Ikuskizun moduan eraman zuten Joko Garbi orduko olinpiadetara eta herriko 3 semek hain zuzen ere Akilino Sagarnak, Benedikto Santamariak eta Jose Andres Garatek orain dela 100 urte urrezko domina lortu zuten Parisen. Haiei omenalditxo bat egin nahi die pilota elkarteak eta udalak elkarlanean, eta aitzaki horren arira jaialdi ederra eta politia dugu gaurkoan frontoi eder honetan, eta gonbidatu moduan gaur Iñaki Otaegi daukagu. Iñaki esku zibilia da, errebotean aritzen da gaur egun, eta Behartzana elkartean Joko Garbiko eta erreboteko arduradun lanetan aritzen da gaur egun. Iñaki, arratsaldeon deikela. Bai, berdin Jon. Ondo algaituk? Ondo, hementxe. Bueno, jaialdi politia antolatu dikela, Behartzanak eta udalak elkarlanean, eta gustagarria, hasi aurretatik eta helduetaraino. Bai, aladek ez. Udalak ondo esan dake bezala hirukote hori omendu nahi izan dik, eta horren aitzakia hartuta, jaialdi desberdin bat ez, antolatu dugu, dana Joko Garbian bueltan. Irakurtzen ari nauk orduko informazio pixka bat eta jartzen dik, 1924ko uztailaren 24an jokatu zela, zestapuntako finalean parte hartu zutela Espainiar selekzioa ordezkatuz orduko hartan, eta irabazi egin zutela domina. Orduko hartan, garai hartan, zestapuntan 3 pelotarik osatutako taldek jokatzen zuten plaza librean eta 60 tantora, eta esan bezala Akilino Sagarnak, Benedikto Santamariak eta Jose Andres Garate Bilabonatarrek jokatu ez ezik irabazi ere egin zuten. Aurkariak berriz Frantziar selekzioa ordezkatuz Camino, Arizpe eta Mageskas puntistak izan ziren. 100 urte pasa dituk, baina Joko Garbiak bizirik segitzen dik Bilabonan. Bai, aladek ez. Horra ipatzen den albiste hori zestapuntarena dek. Gaur egun ere, iparraldeko pelota batzordeak antolatzen dik gran txistera izenez edo, zestapuntako zesta berdinaz bada oso antzeko batekin jokatzen den modalitate bat, eta plaza librean Joko Garbia bezalaxe, 3 jokalarik 3 jokalarin aurka jokatzen ditek, ez? Orduan, gaurkoa ikusten ez duen bezala frontoian edo pilotalekuan jokatzen da, baina garai hortan eta gaur egun ere jokatzen da bezala, 3-3 kontra jokatu zuten eta ez pilotaleku batean baizik eta
plaza ireki batean, plaza libre batean. Ez. Gaur egun, Joko Garbin, zein herritan jokatzen duk Bilaunan ez ezik, Gipuzkoan eta Euskal Herrian oro har? Gipuzkoan, Euskal Herrian, esango dugu Hego Euskal Herrian, Gipuzkoan bakarrik mantentzen dirala hiru talde. Garai batean ere Gipuzkoa mailan oso kontzentratua zen kirol bat zen, hegoaldeai dagokionez. Esaten da 21 talde inguru edo badirala, egia da Nafarroko herriren batean ere bazirela pilota plazak eta gaur egun ere badirela, baina laxoa edo beste aintzinagoko modalitate batean jokatzen da haietan. Eta Gipuzkoa mailan esan bezala 21 talde edo egongo dituela esaten dek, ez? Bere garaian Donostik eta jokatutako apustu famatu bat ere bai, eta hori dana dokumentatuta ere bazeok, ez? Baina hortaz aparte, danera ongo gaituk 18-21 talde inguru, errebotean gaur egun jokatzen degunak, eta hiru ezik gainontzeko guztiak Ipar Euskal Herrikoak dira, ez? Konkretuki ia denak, edo asko behintzat aietatik, dozena bat edo 15 bat lapurdin, ez? Hasi Azparne, Uztaritz, Baiona, Hendaia, hor kontzentratzen ditugu asko, eta hortaz aparte, gero Nafarroan eta Zuberoan, bazeudek Dominigoan egarazi, Baigorri edo Atarratze bezalako taldeak ere. Ohitura handia zeok han beraz. Gaur ere hemen izango dizkegu iparraldeko ordezkariak gonbidatu nahi izan dituzuelako, alik eta partidu hobenak eta ikuskizun osoena eskaintzeko asmoz, ezta? Bai, hori dek. Azkenean aurreneko 2 partidu elkarteko gaztez osatutakoak izango dituk. Eta gero beste 2 hoitan Gipuzkoako 2 talde eta azkenekoa bai. Azkenekoa Donibanero izun, Angelu eta Azparnetiko taldetatik. Bueno, aipatu diagu, 3 Bilaunatar izan zirela Parisko Olinpiar Joko haietan, 1924an, orduko hartan pilota ikuskizun moduan eraman zuten, Bartzelonako Olinpiaretara ere hala eraman zuten, eta Garate, Santa Maria eta Sagarnari buruz esan dezakeguna da, adibidez, Jose Andres Garate, 1985ean joan zitzaigun, familia pelota zela batean sortutako puntista ezaguna, aski ezaguna izan zen, 17 urterekin parte hartu zuen Olinpiar Joko hauetan eta Txinako, Kubako eta Ameriketako Estatu Batuetako frontoietan ere ibili zen profesional gisa jokatzen. Santa Maria berriz, 79an joan zitzaigun mundu honetatik eta 20 urte zituen Parisen urrezko domina lortu zuenean. Ondoren Ameriketan egin zuen ibilbidea pelotari profesional gisa berriro ere Euskal Herriko lurretara itzuli zen arte eta azkenik Akilino Sagarnari buruz informazio gutxiago daukagu, baina 1955 urtean Bilaunako udalak egindako omenaldiaren ondoren berak idatzitako esker gutuna udal artxiboan dago, beraz irakurri nahi duena gara joan besterik ez dauka, guk oraindik ere ez daukagu eskura zera hori. Bueno, lehen partidua jokoan, Iñaki 25 tantora, 10 berdin, eta 11 eta 10 barka gorriak aurretik orain, eta, bueno, 4 pelotariak behartzanakoak zuen elkartekoak. Hori dek, baten kaso, arraro egingo zitzaion, baina jakiteko gaztetxoenetan 5 ateratzen dituztela, sakeak, hau da, 5 jarraian ateratzen dituela bikote batek, txapa tokatu zaion, txapan kolore alde tokatu zaion bikote horrek, 5 sake aterako dituela, tantoa besteek eginagatik ere, 5 joaten dira aldatzen. Eta, bueno, hori horrela jokatzen da iparraldeko pilota batzordeak antolatzen dituen txapaketetan, eta bueno, hola jokatzera ohituak daude, eta horri utzi zaio gaurko jaialdi honetan, eta bai. Eta hori pixkat partia gorekatzeko izango da, ezta? Bai, hori da, sakeak hainbeste indar hartu ez dezan hori da. Gorriz ditugu Odei Traore eta Oier Diegez, eta urdinez berriz, Xuban Artola eta Alain Zufiria barka. Aipatu diagu, Espainiako selekzioarekin, Frantzikoarekin bat eta beste Olinpiar Jokoetan, bueno, gaur jaso diagu albistea Iruñetik, munduko pilota federazio internazionala han bilduduk, gai ordenean ez zegoen alatuta, bozketa egin behar zegoenik ere, baina
egin dute bozketa eta atea ireki diote Euskal Selekzioaren ofizialtasunari. Esan barra zegok oraindik ere Euskal Autonomia Erkidegoko pelotariek soilik joka dezaketela hor, naiz eta hondik atea ireki ez da ofiziala, helegiteak eta bat eta beste etorri behar dutelako oraindik, baina hori ere pozgarria eta joko garbirentzat ere interesgarria izan daiteke hori, gero eta jende gehiago anima dadin bertan jokatzera. Bai, hori da ez, hori iruditzen zen ere lagungarri dela denentzat, ezta? Atea behintzat ireki zaio eta aurrera joaten den, ezta? Isterako. Ez den isten, hori dek. Zenba ditugu partidu honetan, azkar doazkigu kontuak hitzegin hemen ari gera, eta 12 eta 14 urdinak aurretik, eta, bueno, Iñaki, maila politiko pelotariak ez da, ez da, modalidade erresa, zestapunta eta jendea ikusi ez duen jendearentzat zestapunta eta erremontearen arteko zerbait da, pelota ez da guztiz hartzen, baina zuzenean ere etzaio jotzen eta modalitate zaila batez ere aurrentzat. Bai, batipat, honek pixkat inguruari begiratuta xarearekin du, zer ikusi handia pelotaren mugimendu horregatik, ezta? Gaur etorriko diren iparraldeko lau pilotaritatik iruk, lauek ez bada, jokatzen dute xarean ere, eta modalitate hori bai da oso lagungarria kirol honetarako ere. Baina gu ohitu gaude pelota jotzera, eta hemen hartuta bota horren askar egite hori, hasieran arraro egiten da, gaztetxoak edo ia hasten den oro eskutik datorrelako, ezta? Eta mugimendu horietara ohitzea kosta egiten da, orokorrean, orduan, hasieran ikusten da pelota kada batzuk gehiago eusten dituztela edo gehiago kostatzen dela, ez? Zestatik ateratzea. Baina hori ikusiko duzue jaialdira aurrea doan bezala urrengo partidakoek ia ez dutela egingo eta azkenekoek edo azken bi partidetakoek behintzat oso ikusgarria dela, ez? Jokamoldea bera pelotaren abiaduragatik eta tantoaren bizitasunagatik. Baina adin horietan nik uste dut oso ohikoa dela partidak daramane martxa hau. Ura edatera joan zaizkigu lau protagonistak merezi dutelako, lan erdiak pasatxo dituzte partida honetan, ur pixka bat ere edan behar dute eta harrigarria da behartzanak zer nolako lana egiten duen modalidade guztietan. Iñaki Lizaso buru dela eta zuek ondoan zaudetela, Iñaki, eskua, errebotea, joko garbia, txapelketak, udalekua, kampusak, bat eta beste, saltsa guztietan bat zaudete eta punta-puntako kluba ari da bihurtzen behartzana, arlo guztiak oinarri hartuta. Bai, nik uste jokamolde eta pelota eskaintza aldetik behintzat, badagoela aukera, ezta, herrian edo inguruko aurrek ere, bautela aukera pelotara gerturatzeko, ez? Eta galdetu edo esan duzun horren inguruan, baita ere aipatu umeak edo gaztetxo hauek pixka bat elkartera nola bildu eta ez, kirol hain minoritario den honi jarraipena nola eman, pentsatzen edo jardun izan garen haietan, erabaki genuela hasteko eta hasi ginela kirol eskolarrean ere sartzen eta bar, baina azkeneko 2 urtetatik Iñaki Lizasok egindako lan handi bati eskerrak Bilagonako 2 eskoletan edo Zubimuxu ikastolan eta Flemin herri eskolan unidade didaktiko bat sartua da soinketako klaseetan eta bestela pilotaren historiaren inguruko informazioare jasotzen dute aurrek, zestan ibiltzen dira, ez minbrezko edo gisa honetako zestekin, baizik eta plastikozkoekin, eta badela modu bat aurrak ezagutzeko txikitatik eta horrela elkartera hurbiltzeko eta gogolik badu behintzat, astean behin bitan, entrenatu alizateko elkartean, ez da? Eta hori xe. Datu interesgarriak ematen ari zera, Iñaki, eta guzti horrez gainera udalak ere eskua egoki luzatzen du, ordezkari politikoen laguntza eta babesa ere beharrezkoa da, halako proiektuak eta egitasmoak aurrera eramateko eskertzekoa da, Beatriz Unzue buru duen udalak ematen dizuen babesa eta laguntza. Bai, hala da. Azkenean urte guzti hauetan gauza moderno bat antolatzen dira
elkarteak bere horretatik naiz eta baduen behar zan elkarte gastronomikoa, edo behar zan izatez elkarte oso baten laguntza, zalantzarik ez da, udalak edo, hemen dauzkagune babe horien laguntzari gabe, ezinezkoa litzatekela, ez? Gauza asko aurrera eramatea. Bien bitartean partida aurrera doakigu, azken txampan sartzeko ez dute asko falta, eta zuek begira hariko zarete, gu ere begira gaude, eta ikusten duzu, ez dela bat ere modalitate erresa, eskubizain errebesez jotzen diote, errebesez azpitik, albotik ere bai, ez da erresa, baina partidak aurrera joan ahala ikusiko duzuen, nola egokitzen diren pelotariak, zer nolako abiaduran ibiltzen den pelota, eta kaskoa derrigorrezkoa da, ez da Iñaki? Bai, derrigorrezkoa da. Plaza libreko modalitatean ez du hainbeste erainoko arriskurik. Distantzia handia dagoelako batetik bestera ere bai, ez da? Baita ere, eta ezkerpareta izatez horrekin, pilota gurutzatzea zailagoa delako, ez da? Baina, ezkerparetan derrigorra da eta eskerrak. Bai, imagina bat, disgusto aurreztuko zituen kaskoak. Barruan ote da pelota hori, kanpora joan da, Pelota bizitxoak dira, ez dira oso motelak, frontixitik eta asko ateratzen dira, eta horrek ikusgarritasuna ematen dio jokuari. Bai, eta pilota hemen betik jotzen badat, ziurrenik lehen bizi ezkerpareta jotzen badu, errebesez eta daraman efektuarekin batipat, kanporago ateratzen da oraindik eta zabaleko arrastoa normalean gertu izaten du. 19 eta 18 gorriak aurretik, tira. Ara, orain utxa egin du, partida berdintzeko egin izango du hori. 19 berdinketak eta emozioa behintzat badugu horixe gustatzen zaigu, pelota zaleoi, eta, berdin du, nork irabazten duen, beraiek irabazi nahiko dute, publikoari berdin izango dio, egun edar bat pasatzeko intentzioarekin etorri gara, baina, emozioa lagungarri bat zaigu, hobe. Bai, ala da, eta antzen baten da hemen, bukaera iristen ari dela eta 25garrena gertu xamar dagoela. Epaile lanetan ez dizugu aipatu, Aratz Luisa dugu, eta beste modalide bat ez dugu aipatu, paleta goma eta sekzio horretan ere badu beharzanak bere tokia, Aratz Luisa epailea horretan aritzen delarik, ez da Iñaki? Bai, esan baita ere rebotean ere aritzen dela eta ume hauen entrenatzaile lanetan ere bera dabilela, baina bai urtean zehar partida gehienak paletaz gomaz jokatuko ditu bai. Denen laguntza beharrezkoa da eman, esan dugu Iñaki Lizaso dela, piramidearen puntan ageri zaigun pertsona, baina laguntzaile asko eta asko zaudete, ordu asko sartu behar direlako epaile lanetan, monitore lanetan, pelotak erostera, kamisetak, publizidadea, enpresak, txapelketak antolatu, lan izugarria dago eta borondatezko lana gainera gehiengoa. Bai, hala izaten da ez, eta kontutan izateko datu bat edo, 50 bat partida jokatuko dituela asteburuero behar zana taldeak, ez? Hasi aurrenetatik eta Gipuzkoako beste dozein txapeketetara, ez? Emakumeak ere eskuzari dira, paletaz ere jokatzen dute, eta bai horrek lan administratiboa bera ere bai, baina telefonoko lan handia eskatzen dut, hori egin handi batean Lizasoren lana da eta eskertzekoa. Gauza garrantzitsu bat behintzat baduzue, apiegiturak, frontoiak ze itxura politia daukan, urte gutxiren buruan ze nolako itxuraldaketa eman duen frontoi honek, hor ikusten dugu pilotakadek batzen gaituzte, zeinen dotore jarrita dagoen goiko koltsoia, lurra ere egokia du, akaso armailetan dauka aitzakieren bat jartzekotan frontoi honek, baina bestela oso frontoi noblea, egokia, jokatzeko ona, umentzako atsegina, eta honez gain, amasan ere, beste frontoi erabiltzen duzue, eta horretan aitzakiarik behintzat ez daukazue. Ez, eta denen beharra ere badaukagu, egia esan. Hainbeste entrenamentu eta ordu kontzentratu alizateko, baina hala da, ez? Elkartea ume aldetik abira, azkenengo sakea. Azkenengo sakea, egingo du. Ez dakigu, 5garrena egokitu zaion edo ez, hori ere esan behar, baina 24 egin dituztela behintzat urdinek. Tante izango da noski, eta ez dute etxi, gorriek. Eta bukatu da partida. Bukatu da bai, 25 eta 21.
irabazle Xuban Artola eta Alain Zufiriak, 25, Odei Traorek eta Oier Diezek 21, tira, lehenengo partidua ikusi dugu, Iñaki, eta pixkanaka ipatu duzu, gero eta ikuskizun handiagoa ikusten joango garela, besteak beste urrengo partidan, juvenilak ikusiko ditugulako lehiatzen. Hori da, hauek, iparraldeko txapelketa hauetatik iruk, iparraldeko Joko Garbiko plazako txapelketa irabazi zuten orain pare bat urte eta badara matzate ez, dozen erdi bat urte behintzate jokatzen, eta bai, antzemango da ez, velozidade edo abiadura gehiago eta ikusgarritasun handiagoa ere bai. Gorriz jokatuko dute Pello Aranburuk eta Jon Garmendiak, urdinez berriz Adur Otaegik eta Asier Aranburuk. Minutu batzuz beroketa lanak egiten utziko ditugu, lau protagonistak guk atxeden txiki bat hartuko dugu eta berehala izango gara bueltan. Hemen dauzkagu, lau pilotariak beroketa lanetan eta alatz izango dugu berriz ere, epaile. Infantilien partida bukatu da eta juvenilak berotuta odeia, hasteko prest, hemen ere beharzaneko lau pilotari izango ditugu ba. Jokoan, Pello Aranburu eta Jon Garmendia Gorriz, Adur Otaegi eta Asier Aranburu urdinez, Iñaki, ze partida espero dezakegu? Borrokatua, baina nik apustu egin behar banu, Adur eta Asierren alde egingo nuke, ez? Urdinen alde beraz. Hori da. Eta zenbat apostu, zenbat diru jokatu herri hau? Asko etzakate. Dazkakena jokatu herri. Ez, elkarteko dira eta partida hon bat ikusten badugu, konformatzeko moduan gehala, baina kapotik begira bintzat, hauek joko nituzke. Favorito. Hori da. Partida hau 35 izango dek. Bai, hala dek. Esan zaharrenetik gaztenera edo gaztenetik zaharrenera 4 urteko diferentzia edo daukatela. Adurrek 14 urte ditu, 16 dituzte, Asierrek eta Pellok, hauek bi anaiak dira, Aranburutarrak, eta Garmendia berriz, seniorren mailan jarriko genuke da, 19 urte dituelako honek ezta. Baina, beranduxeago edo hasia da, eta Adurrek, zezenko eskor batek gaina indar izatea zapa. Oso txuku jokatzen du, Gipuzkoako aurreneko mailan atzo edo irabazita finalera sartu zen, eta Joko Garbian ere badu grazia berezi bat, eta alde horretatik naiz eta gazteago izan, kantxan gutxi gerriko dela esango duke. Hemen dauzkagu, bigarren partiduko protagonistak, zuen eskubitik ezkerretara, Gorriz, Pello Aranburu eta Jon Garmendia. Eta gerriko urdinez, Adur Otaegi eta Asier Aranburu. Epaile lanetan, Aratz Luisa eta Jonander Artola. Txapa gora. Sakea Gorri. Behartzanak direla eta juveniltakoak. Beraz, txalo bero batekin, honenak irabaz dezala. Arratsalde on daizuela berriz ere Bilaunako pelotalekutik infantilen partidu eskaini berri dizuegu eta juvenilen artekoa astera doa oraintxe sake honekin. Iñaki, arratsalde on berriz ere Iñaki Otaegi behartzanako Joko Garbiko eta erregoteko arduraun, arratsalde on. Kaixo, arratsalde on Jon da, begira zaudeten denoi. Lehen txikiagoak ikusi dizkiagu, orain ja hauek kantxa osoa betetzen diteke, hemen beste ikuskizun bat ikusiko diagu, Iñaki. Alabek, ikusi diogu, lehen sake orain ja 8tik eta beste abiadura bat esan bezala, ez? Hauek errebotera ere iritsiko dituk, pelotak ere biziagoak eta jokoa bera ere noski. Horrek ere bizitzen dik, baina indarrak ere bai, ezta. Ezoiko jaialdia eskaintzen ari gatuk, esan diago bezala eskura edo erremontera edo zestapuntara ohituago geudek. Joko Garbira ez zainbeste, baina ikusteko oso atsegina duk eta batez ere esan duk abiadura.
Bai, nik uste atentzio horrek edo harridura horrek sortzen duela gehiena, ezta? Ez dakit telebistaz hemen bezin ongi antzemango den, baina pilota azkar mugitzen da hemen, hotsa bera, bueno, dena da, ez? Aipatu dugu lehenago, baina arazo tekniko txiki batzuk ere izan omen dira, gure ahotsa behar bezala entzuten ez eta barkatuko diguzue, hala izan bada, badazpadaguk berriro datu txiki batzuk emango dizkizuegu, besteak beste zergatik gauden, gaur hemen, Joko Garbiko jaialdi hau eskaintzen, orain dela 100 urte, 1924ko Parisko Olinpiar Jokoetan, hain zuzen, Villagonako 3 semek urrezko domina lortu zuten, eta haiei omenaldi bat egin nahian, beharzana pelota elkarteak eta Villagonako udalak elkarlanean, gaurko eguna antolatu dute, goizean goizetik hemen hainbat ekitaldi izan dira, eta orain Joko Garbiko jaialdia, goizean goizetik, diot Iñaki, ze egitarau osatu duzue gaurko? Ondo esan duke bezala, aprobetxatuz arratsaldeko jaialdi honen omenaldia egiteak eta abar, Gabonetan beti antolatu izan da topaketa bat, txikienekin, eskuz, eta, modalitate desberdinetan ere, gaur adiez zestaz ere airitu dituk batzuk. Topaketa horren baitan goizean 3 bat orduz edo 40 bat edo 60 bat ume inguru jardun dituk pelotan, bai frontoi hontan eta baita kiroldegiko pilotalekuan ere, eta gero bazkaritxo bat emantzaile geratu nahi zutenei, eta arratsaldean 4 partida Joko Garbiko hiek, ez? Ondo esan da bezala, zesta puntako urte hurren horren baitan. Zesta puntan, bai, geratu ziren urrezko dominaren jabe egin ziren, Villagonako 3 seme, zeintzuk ziren jakin nahi duzue, hementxe dauzkagu, apuntatuta, Aquilino Sagarna, Jose Andres Garate bigarna ez izenez ezagutua, eta Benedito Santamaria, 3 hauek. Urrezko domina lortu zuten duela 100 urte Parisen zesta puntan, eta gaur haien senitartekoak izango ditugu gaur, omenaldi xume bat jasotzeko asmotan. Erezitasun bezala esan Jon lehen aipatu diagu, baina jokatutako jokamolde hortan plaza librean jokatu zutela, eta plaza librean Joko Garbiz ere jokatzen da, eta baita ere Gran Txistera izenez edo ezagunagoa den modalitatean ere jokatzen dute iparraldean, eta haietan 3-3 aurka jokatzen da. Horregatik 3 pilotari ez da bat ordezkoa delako, baizik eta 3 osatu zutelako taldea. Jose Andres Garate, Villagonakoa sortzez, 1985ean joan zitzaigun mundu honetatik, eta daukagun eman diguten informazioaren arabera, familia pelotazale batean sortutako puntista ezaguna izan zen, 17 urterekin parte hartu zuen Olinpiar Jokoetan, eta Txinako, Kubako eta Estatu Batuetako frontoian ibili zen profesional gisa jokatzen. Benedito Santamariak 20 urte zituen, Parisen urrezko domina lortu zuenean, eta ondoren Ameriketan egin zuen, ibilbidea pelotari gisa, berriro ere Euskal Herriko lurretara itzuli zen arte, eta Aquilino Sagarnari buruz berriz informazio gutxiago daukagu, eta bere eskergutuna udal artxiboan omen dago, hala jakinarazi digu udalak. Beraz, zer nolako 3 gizaseme atera zituen Villagonak, 3 asko urrezko domina lortzeko, baina hainbat eta hainbat ume dauzkazue gaur egun hemen, behar zanan Joko Garbian, bai beste modalitatean ere bai, eta Joko Garbian ere bai, behar zana zeinen klub aberatsa den Iñaki zentzu horretan. Bai, alabek ez, beti entzun izan diet, elkarteko zarragoenen gandik, garai batean Villagonan izaten zitzaiola, ez? Baita ere, Petit Paris edo, eman zituen pilotari eta abarrengatik, ez? Eta zesta puntaren sehaska garrantzitsuetako bat izan zen Villagona, ez da? Asko dira, hauekin batera, mundura, hoi kontuz, ez du minik hartu. Bai, larri zen, ezker hormarekin tupuste egin baitu, baina ongi dago. Hori da. Hori niona ez, asko direla
mundu mailan jokatu dutenak zesta puntaz. Hori gero galdu egin zen elkartean, baina joko garbia bera lehenagoko modalitatea dela esan liteke, eta hori bai mantendu da, errebotearekin batera, eta hor dihar dugu, ez? Gaztetxoekin eta gu geuk ere bai, aldela errebotean jokatu eta hau mantentzen, ez? Egira, errebotean nola eraman duen, barruan izan da gainera, atzera berez ere errebotera bidean, ez toki izango du lehenago, eta eskuinez zein errebesez, zestapuntan bezala, Iñaki? Bai, horiek. Oso antzeko, ez? Kontuatuko zate, ezkerreko pareta jotzen duen garaian, beti saiatzen direla efekto kontuengatik ere, bai, baina errebesez hartzen, eta joko garbiaren izena ere esan liteke, zestan pasatzen duen, pelotak pasatzen duen denbora gutxi horrengatik ere badela, ezta? Zesta hau zumitzezko lehenbiziko zesta dela esan liteke, baina bai zesta puntakoa edo erremontekoa baino lehenagokoa dela ere bai. Eta zesta puntako etorri zenean batipat, bazuen joko hau maiten zutenen artean, bazuen zikin fama bat, eta baita ere esaten da, ez? Horregatik deitzen zaiola honi joko garbia, bere garaian polemiko izan zelako oso, zesta puntako modalitatea sortu zen garaian, pelotak zestaren barruan egiten zuen denbora horri txiki bezala jotzen zelako, eta puristenek horren kontra jo zutelako, ez da. Zestak ere zesta punta baino txikixeagoak dira, nondik lortzen dituzue zesta hauek, Iñaki? Hau berez esan, 1857an oso kerrezpanaiz gaintxikik sortutako zesta badela. Orain gutxi arte usurbildik hartzen genituen, baina orain pare bat tailertxo edo daude lortu litezkenak zesta hauek, eta guk geuk eskutik edo saran dagoen enpresa batetik hartzen ditugu. Hauek pilotak egitetik ezagunagoak dira, zestak egitetik baino, baina, esango dugu usurbilka honen erreleboa hartu dutela, eta hontan ere ari direla, ezta? Eta, gero erreboterako edo pasakarako ere erabiltzen diren guanteak ere egiten dituzte, esan dudan bezala bai erreboterako, bai joko garbirako, bai eskuskarako pilotak ere bai, eta kooperatiba bat sortu da daukate, eta beraiek dira, ez? Horretan dabiltzanak eta guk beraien gana jotzen dugu, ez? Kusi duzu, eta eskapaion? Bai, nero nire beldurtu naiz, bi epaileak kaskoa jantzi gabe dauzkagu, Aratz, Luisa eta Artola, nola izena du Artolak? Jon Ander Artola, eta damutzeko zorian izan dira, lau pelotariak hori bai kaskoa jantzita, izan ere derrigorrezkoa da. Nik uste erramienta dagoen toki guztietan derrigorrezkoa dela kaskoa pilotan, eta hemen ere bai, ezker horma meintzat. Bai, hori da, eta epaileak ere erabiliko balute hobe askoz, ez? Baina, Bai, konfiantza baina, sotan. Pasa arte ez da? Kaskoarekin ere komeriak izaten dira, sarritan, eta... Bai, plaza librean lehen aipatu dugu, ez dela derrigorra erabiltzea, baina ezker paretan bai ez. Eta hori, esan duguna, ez? Hemen biparetak eta abarrekin, espazioa ere txikiagoa delako, baina jokua ere bestera batekoa delako, eta bai oso beharrezkoa. Hemen sakea nola kudeatzen dira, Iñaki? Infantilletan ikusi dugu, bosnaka sakatzen hemen? Ez hemen tanto egiten dena sakatzen dut. Hemen normal. Hori da. Hemen... Bai, 8tik aterako dute seniorretan, eta hemen ikusten dugu 7tik, eta Jonek oso kerrezpanaiz gorriak lehen 8tik behintzat sakatu du, ez dakit erabat hortik ari den, baina 8tik ere sakatu du, pentsatzen dut altuera kontuengatik eta erosoago aurkitzen delako. Egiten zaiola. Erreza ote da, zestan pilota horrela hartu eta begira, ze Ormabiko dotorea eta zaleak ere esnatu ditu. Basier Aramuruk, Ormabiko dotorea egin duelako zinez eta galdetzen izun Iñaki ea erresa ote den, zer nolako zailtasuna duen pilota ez da zuzenean jotzen, baina bete-betean hartu ere ez da egiten zesta barruan, zemateko zailtasuna du horrela jokatzeak? Esango nuke
eskuz jokatu duen batentzat eta kasu honetan gure elkartean edo bai, 10-tik 9 bintzat eskuz jokatzetik datoz. Ohituak daude edo gaude, palaz eskuz frontenisen jokatzen dugunean pelota jotzera, ez? Eta honek basarearen antzeko mugimendu bat eskatzen du eskumuturrean eta besoan bertan, ezta? Hartu eta bota egin behar da, baina denbora askoan eduki gabe. Beraz, kosta egiten da txiki hori edo pixkat kentzea, baina hori, hemen ere danean bezala, orduak sartu behar, pilotalekuan. Eta zenbat, denbora eduki daiteke barruan edo epailea ikusi alduzu sekula falta ematen zesta barruan pilota denbora gehiagiz edukitzeagatik edo... Bai, paus horik ezin da eman pilota zestaren barruan dagoen bitartean. Egia da denbora kontu hori izaten dela defentsan edo atakean ari den aldatu egiten dela. Begira Jon, zortzitik ari da. Bai. Hor aldatzen dela pixka bat, pilota zail bat baldin bada eta errebesez edo txokotik edo eraman soilik altuera eman da egin liteke, baina esango genuke, hortan ez dakit nola esan, arrazoiketa nagusia dela, ezin duela behintzat erasoko pilota batean atxiki bat egiteagatik edo indar gehiago zatera, ezta? Eta hori epaileak bistaz kontrolatzen dute gehien, ezta? Defentsarako den pilota bat, abiadura handiago zateratzen bada zestatik, ulertzen da, denbora gehiago zegoen dela eta horrez dela eskuarekin bakarrik jokatu baizik eta indar gehiago mantzaiola eta hori atxikitzat jotzen da, ez? Konturatuko zarete beti saiatzen direla, eskuz egiten den bezala, inertzia bat izaten, ez? Eta aldela, atzetik aurrera jotzen pilota, ez? Bilaonako udal pelotalekuan gaituzue joko garbiko jaialdia eskaintzen eta errepara jozue, frontoiak duen itxura dotoreari, frontis beltz-beltza, beti pilota zuzen ateratzen da frontis horretan, lurra ere oso egokia dauka pelotan jokatzeko, ezkerpareta ere bai, oso txukun eta egoki zaindutako frontoia daukagu, Bilaonan ez zuten obra hemen alperrik egin eta Bilaonan ez ezik, Amasan ere beste frontoia badaukazuen jaki eta azpiegitura guztien beharra, pilota eskolan daukazuen behar guztiei ongi erantzuteko. Hala da, zesta puntuan jokatzen zen garaian Bilaonako erreboteko plaza dagoen hortan. Salvadorako Etxeberriak egin zituzten arte edo bazen. Soker Espanaiz 14 bat, kuadroko frontoi pilotaleku bat. Eta han baian erramentaz jokatzen zen, palako txapaketa asko ere niumean nintzela. Baina nik aurreneko oroitzapena pilotan jokatzetik, esango nuke erreboteaz aparte, eskuz eta Amasakoan dauzkat eta gero egintzen hau. Eta bai, hasieran esan behar irekia zela, pilotalekua, goian daukan kristalera hori ez zeukan, hasiera batean, eta orduan gogoan dute, hori, ezetasun aldetik eta arazo gehiago izaten zela pilotalekuan, nahiz eta zuk ondo diozun bezala lurra eta frontisa nahiko egokiek izan dituen beti. Eta hori itxizenean ere, nik uste hobetu zela arazo hori dena, eta gaur egun ez duela horretan behintzat arazo berezirik ematen. Eta bi frontoiren beharra badago, ez? Azkenean, hainbeste umeren 120 bat pilotari izango gara, eta astean bi entrenamentu direla ere, bi pilotalekuak bete xamarrak izaten dira astean zehar, eta bat arratsaldez. Astelenetik igandera, gainera, bete eta frontoiak eta horixe da, seinale ona, eta Bilaonan beti bada zerbait pelotaren inguruan. Lehen aipatu dugu, baina ez gara nekatuko esatez, Iñaki Lizaso daukagula hemen, piramidearen puntan, gidari lan nekaezina egiten du Lizasok, eta txapelketak, Santiotakoa, Antxonpebet memoriala, orain biak bat egiten dira baina, udako kampusak, Gabonetako jaialdiak, teknifikazio saioak, bat eta beste beti bada hemen zerbait. Jende asko zaudete, bere inguruan laguntzeko, eta denen beharra badago, ordu asko direlako, monitore lanetan, epaile lanetan, pilotak erosten, enpresetan atea jotzen, kamisetak eta beste egiten. Eta horren txoertan modan dago, behar zana, eta horren sekretua gauza bakarra da, lana. Bai, hori da, ez? Eta ondo diozun bezala,
Lizasorena. Asko eta asko. Bai erreboteari, bai jokoari dagokionez, baina eskuzkoa, pala emakumena, hor ere, lan handia da, pixkanaka, gora doazen paleta goma, pixkanaka goraka doazen modalitateak dira, eta hemen elkartean behintzat, eta lana eskatzen du, ez, lehen ere esan dugu, gutxi gora bera, federazio kontuetan eta eskolartekoak eta denera, 50 bat partida edo jokatuko direla elkarteko gazte aurre eta helduekin, eta horrek telefono lan eta antolakuntza lan handia eskatzen du. Bien bitartean lan erdiak pasatxo dituzte urdinek, gorriak ere horretara gerturatu nahian, momentuz Pello Aramuruk eta Jon Garmendiak 15, Adurrotaik eta Asier Aramuruk 18 eta partida politia jokatzen ari dira lauak, 8tik ez ezik, sakea txokotik egiten du Iñaki eta zein bizi ematen dion pelotari, Bai, hala da. Eta partida politia jokatzen ari dira esango nuke. Dudari gabe, agira orain, txapagaina nola jarri duen, atzera, eraman gote du, nahiko egin du, gainean da, aukerako pelota, atzera, errebotean, ea hemen nola moldatzen diren, ez da erresa, hor bueltan ekartzea eta zeinen egoki, eta tanto egin gainera. Ez da bat ere erresa, hor gorputzari hiru handia eman bartzaiolako, eta zaleak ere esnatu dira, txaloka, merezitako txaloak, gorrien 16. tantoa ospatuz. Berez ere aukerakoa, Aramburu, atzera, oso egoki, ez da erresa hau ere. Eta txapapera, esango nuke, nahi gabe jotako bipareta izan dela, edo nahi ta jotako Iñaki, zeiritzi? Ez, nahi gabeko azela esango nuke nik ere. Hor saketik ere errebesez hartu balu, nik uste dut aurrean ere horren errex ez zuela utziko eta ez zirela segituan agintzen hasiko gorriak. Baina, hortxe, bitanto segidan egin eta berriz ere parera atozkie. Lan herrietan pare-pare txuan dauzkagu, bi bikoteak, pelota zale alaxe uste zaigu, emozio izatea kantxan, eta momentuz alakorik ez dugu falta, gainera ikuskizun politia eskaintzen ari dira. Telebistari begira zabeten ogere etzen duten, askotan ikusiko modalitate hau, nik ere ez, egi esan behar badut, eta gustatzen ari zait oso erakargarria, atsegina eta erramintaz jokatzen den modalitate guztietan bezala, hemen ere eskuko minik ez, Iñaki. Eskuz beti izaten dira komeriak, eskuetan mina dela bat eta beste zenbat aurrek uzten duten pelota, arrazoi horregatik eta garrantzitsua da frontoiko ateak irekita jarraitzea, ez da hila frontoitik aldendu aur bat behintzat eskuko minagatik, beste 1000 aukera badirelako. Bai, ez da behintzat modalitate aldetik, zerbait falta zaigulako izango, ez kasu honetan behar zanagatik bakarrik hitz egingo, eta xarea ere gertu daukagulako, eta badelako eskaintza, ez da, eskualdean orokorrean. Lan handia egitean ari zarete, orain atsedena hartuko dute, 20-18koan, gorriak aurretik ditugu, eta aipatzen nuen, lehen esan diazu, baina ez dakit entzun ote duten, unitate didaktiko bat ere sortuta duzuela, eta eskola kirolean, modalitate hauei garrantzia ematen diezula Bilagonako bi ikastetxeetan hain zuzen. Bai, hori da, eskola kirolean lehenetxeagotik hasi ziren, edo hasi ginen, zestak eta eraman eta umei bai azalpen, historiko batzuk, baina batipat jokoa bera erakusten, eta hor bazen elkartera gero joko garbiaz jokatzera eta txapelketetara eta animatzen zen umeko adrilatxo bat, urtero probatzera behintzat inguratzen zena, baina gero orain dela 3 urte, pare bat 3 urtetatik Iñaki Lizasoren, beste behin, lan handi bati esker, unitate didaktiko bat eskaini zitzaien bai Zubimuxu ikastolari eta bai Flemin herri eskolari, eta horrek ere, behintzat baldintzatzen du ume guztiek ezagutza izatea, eta jakintza minimo bat ere bai, ez, herrian azkenean kulturalki ere bere pixua duen modalitate bat edo historia bat badu erreboteak eta joko garbiak, eta izan ditatela behintzat horren kontziente ere. Hemen Bilagona herri
dotore jarria dago eta pasian etortzen den edonork ikusi ahal izango du bertako plaza, errebote plaza, Iñaki herriaren erdi-erdian, igande goiz batzuetan jaialdiak izaten dira gainera, ezta? Ikusteko aukera badago, Ezker Hormara etorri beharrik gabe ere, asko ibiliko ziren bertan, festetan, dantzan eta bar, ohartu ere egin gabe errebote plaza denik, baina Bilabonako plaza errebote plaza da, alde batetik besterakoa, oso polita, egokia eta jaialdiak eskaintzen dituzue oraindik. Bai, hori da. Hor, bueno, eguraldiaren menpe gaude erabat eta plaza libreko esango dugu denboraldia, udaberri udazken hasera hortara mugatzen da. Bilabonako plazan justu errebotea ikusi nahi bada, hor iraila, urria, azaroa, buelta hortan izaten da Enrique Abril zenaren oroimenez antolatzen den Gipuzkoako Federazioak antolatzen duen txapelketa bat. Eta bueno, bertan hori errebotea, bai, zesta hauekin eta pasakako guantekin jokatzen den modalitate bada. Bueno, laxoa, boteluzea eta hauen ondoren etorritako modalitate bat. Teknisak eratorri zuen tantoa kontatzeko modu berera egiten dena eta berezitasun bezala zerbait desberdina ikusi nahi duenak. Aukera bada behintzat, Bilabona behintzat bada aukera, baina Gipuzkoan askoz aukera gehiago ez dago, ez da, zubietan, noski. Hori da. Lasarteko zubietan, edo ez da, nola esamarko dugu, zubieta esango dugu guk. Zubietan ustazuta, eta pakea. Eta bestela, Oiartzunen ere bai, hori da, eta iparraldera ere jotzen dezue. Bai, esango dugu, urtean zehar 3 txapelketa jokatzen direla nagusiki, errebotea behintzat. Lehenbizi iparraldeko pelota batzordeak antolatzen duen txapelketa izaten da, lehenbiziko eta bigarren mailan. Ondoren guk ez du parte hartzen hegoaldeko, baina Frantziako Pilota Federazioak antolatzen duen Frantziako txapelketa izaten da, eta gero 3. Gipuzkoako Federazioak antolatzen duen, eta lehen esan dudan Enrique Abril hori dago, ez? Eta joko garbian berriz, Gipuzkoakoa jokatzen da baita ere, baina lehenbizi paraleloki errebotekoarekin iparraldeko pelota batzordeak antolatzen duen joko garbiko txapelketak ere izaten dira. Eta hor, kanpoko partidak tokatzen direnean, noski iparraldeko taldeak edo Euskal Herriko taldeak dira nagusiki, bereziki Lapurdikoak eta ara joatea tokatzen da bai. 20 berdin genuen partida eta zeinen dotore moztutako pelota ikusi dugun hor, orain huts, adurrota egik, baina azken tantori oso politia izan dugu. 22 pare txuan doaz bibikoteak hasieratik eta emozioa badugu. 35 da partidua, gogoratu ezagun, infantileko 25 jokatu dute baina. Eta ikuskizun politia eskaintzen eta esan nuke zaleak ere gozatzen ari direla. Zale batzuk etorri dira, ez da beti erresa frontoian jendea biltzea, baina gaur omenaldiaren aitzeki hontan arrazoi frankoa da. Frontoira etortzeko eta hurbiltzeko eta gozatzeko eta, kexatzeko motiborik ez daukagu behintzat. Errebesez, eraman, atzera, aukerakoa du, Aranburuk, erdi-erdian utzi dio, anaiari, ez da, biak anaiak dira, Iñaki. Hori da, Asier eta Pello. Era ze pelota eraman duen, etzen erresa, ia tokirik etzuen, baina makur-makurrekin, eta aukerako pelota ez du alperri galdu, Adur Otaegik esan duzu, eskuz ere aritzen dela, Otaegi, normalean, eskuz ongi moldatzen dena, edo pelotan ongi moldatzen dena, modalitate guztietan moldatzen da ongi, futbolean ere bai, eskubaloian ere bai, Adur Otaegi honek mutiko bizkorra ematen du. Badira batzuk, ez? Egokiak direnak kirorerako eta bera horietako badela esango nuke. Bai, eskuz oso txukunari da eta joko harrian ere ikusi besterik, ez da gono astintzen duen pilota, ez? Hortxe berriz, Otaegi, atzera, Ezker Horma ikutuz, badu tokia Aranburuk. Hor, ikusi duzue, errebesez jartzeko denborarik ez dio eman, eta hor indarrik ezintza eman pilotari, ez da? Hartzen duten bezala, pilotak dakarren efektuagatik eta hankak geldian harrapatzen dituta
eta zail bihurtzen da pelota atzetik eramatea hutsa. Bai, zesta puntan adibidez pilota hartu eta bizpairu pauso ematen dituzte atzetik aurrera, baina hemen ez dago hortarako aukerarik, eta orduan errebesez jarri eta gorputza egokiago gelditzen da, naiz eta azkeneko pelotaka da honek errebesez goiko txapatik gora alde egin dion. Lau tantoko aldea lortu dute urdinek, orain, berdin joan dira baina, eta azken txampa hontan ze gertatzen den. Emozioa nahi genuke gu behintzat, berriz ere errebesez. Hor askoz txukunago hartu du. Bai, garrantzitsua albotik hartzea pelota ez da, aldela. Atzelariari utzi. Ikusiko dugu, esan dugun bezala lehen nola aldatzen doan pixkanaka, zaharragoak ikusten goazen einean, edo jaialdira aurrea doran bezala, baina ikusiko duzu gero errebesez joko dituztela pilota asko eta nola aldatzen den, ezta? Azkenean, zesta puntatzere atzeko zerbait gertatzen du eta bi eskuek ere kontrol gehiago ematen diote pilotari eta sarritan indar gehiago ere ematea ahalbidetzen du. Preso zegoen, Ezkerromaren kontra, baina eskuinaz eraman, Gormabiko Otaegik, doktore. Ederra izan da, azkeneko tanto hau eta pixkanaka urduriantzean hasi dira, baina konfiantza hartzen eta tenplean sartzen ari direla esango genuke, 27 eta 23 urdinak aurretik, lau tantoko aldea, 8 faltan. Sakea, Aranburuk. Eraman Garmendiak, aire sartu da, Otaegi. Ondo lagundu atzelariari. Moztu, bera etorrita zazpiraino eta ez du pilota zestan sartzerik ere izan. Bera etorri da, akaso atzelariarentzat pelota zen Iñaki edo ez? Bai, nik bai esango nuke. Beni, ikusiko dugu errepikamena, hor ikusiko dugu atzera nola egin duen, eta zazpiraino atera da kasik. Hor atzetik aurrera eskatu balio, nik uste dut egokiago. Komunikazio ere ze importantea den, pelotan. Denean. Hori da. Naiz eta batzutan isilik egotea hobeto izaten den, Iñaki, hori ere horrela da. Zagit, askotan gehi egitze egin da ez dut utxe egiten, baina... Nahi, emazte gala esaten dira behintzat, isilik hobeto nagoela askotan horregati esan dizut. Baina tira. Unta ezkerola beharko du, Jon. Bai. Errebesez jarri da kantxerdian. Atzera, ezker hor maikutuz, barruan zen eta aire sartu da. Eraman, Aranburuk. Bere anaia, errebesez. Ez du aire sartzerik izan Otaegik. Eraman Aranburuk, ongi. Airez bere anaia moztu eta txapa gainean zeinen dotore. Utzi duen pelota hori. Kexatzen, baina... Eta gero eta tanto hobeak ikusten ari gera. Bai, eta berriz ere estutzen gorriak, Bai. Eskuko partioetan ez bezala sarea daukagu gure aurrean, baina ongi ikusten da pilota, Iñaki. Pilota txuria da, ezker hormaren kolorea berde-berdea, ongi margotua dago gainera. Eskotan esaten dizut, pelota arrastoak eta gelditzen direla, gaur egun 10-etik 8 pilotaleku behintzat beltzez margotzen ari dira, eta hasiera batean ematen zuen egokiena hori zela, baina ez dakit nik pilotarentzat egokiena beltza ote den, bueno, hori norberan iritzi da, baina hemen berdez oso egoki dago eta pilota txuri hauek oso ondo ikusten dira behintzat. Bai, sare aldatu berria da, ez dakit ez du denbora asko sare honek, eta hasiera hartan txuria zen, denborarekin zikintzen joan zen, eta egia esan da, etzen hain garbi ikusten, baina ezker paletaren kolore bereko izate horrekin ikuste dute, asko laguntzen duela eta nabarmendu arazten duela, ez? Eta pilotalekuen koloreari dagokionen esan duzu, beltzak eta bar, gaur egun lehen danak txuriak izango ziren, amasakoa ala zen, eta beste asko ere bain noski, gaur egun moreak, urdinak, berdeak, granateak, danetik dauzkagu. Danetik. Mundu koloreduna, gizarte koloreduna osatzen ari baigera denon artean, zorionez. 30. tantora iritsi dira urdinak, eta berriz ere 4 tantoko aldea dute. 5 faltan, horri eusten diote, istante batean lortu dute, 5 tantoko aldea, eta ongi kudeatzen dihar dute bai. Eraman, Otaegik, Garmendiak, Goitik, bi atzelariak piloteoan, 7-zazpira, orain arrotu eta
tentazio hori ezin eutsi, dominatzera pasa nahi zuen, baina goiko txapatik gora alde egin dio pelotak, 27 gorriek, 30 urdinek. Partida politia doakigu, benetan. Txokotik sakea, Garmendiak. Bizi-bizi. Ederra sakea, bikaina. Txokotik txokora, ezker horma, 3 bat aldiz ikutu izango du, bidean zer pelota horrek eta ze sake dotorea egin duen. Bai, eta aire errebesez sartzeare zaila izaten da, eta nik uste txokotik sakatze horrek, ba... Hori dakarrela, ezta? Hori dakarrela, eta zabaletik sakatzen arisi da, baina markatzen duela diferentzia, txokotik sakatzen hasi denetik. Ongi horra dura aurreratuta, oso ongi. Egoki bota duen agintzera pelota hori, pasada, orain amaitzerik duen. Horrez ere atzera, eta huts azkenean Garmendiak. Orain tantoak garesti daude, inork ez du galdu nahi, nahiz eta lagun arteko partidua izan, eta tentsio pixka bat nabari zaie pelotariei, eta ala berdu gainera. Hauek astelenero hemen dira, alkarrekin entrenatzen, eta nik uste dut urte guztian ikusi ez duzunaren aurka jokatzeak baino, edo galtzeak baino amorru ondia ematen duela astero ondoan daukazen horren aurka galtzeak. Seguru. Lehen emaztea aipatu dut eta bilarrean galtzeak ere min handiena emaztearen kontra galtzean sentitzen du nik eta hau ere gauza bera gertatuko zaie. Azkeneko tanto horretan zorte txarra izan du, Aranburuk txapara aldegin baitio pelotak eta 32 eta 28 eta hau ere tanto izango daba. Bai. 33garrena urdinentzat, ez lehenago ez geroago ez du aukerarik izan Garmendiak pelota hori eramateko. Sakea, zabal-zabaletik Aranburuk. Garmendiak errebesez, azpitik, ederki. Oso ongi eta zail jarri. Eramango du. Ez du eraman. Iñaki, txapa bera alde egin dio pelotak. Erresto ona izan delako, 29 eta 33. Lautantoko aldea, hortxe, dihar dute eta orain egin behar daukate gorriek, kale edo bale. Bai, eta adurrek sartzen alegindu beharko du Otaegik esan nahi nuen. Oso ongi hor pilotak entzera. Ze gainontzean. Begira, barruan. Ze txukun. Zeinen dotore, posturaz ere egokia da motila. Eta azken tantoaren faltan urdinak. Ordoa. 35 jarri dute marka joan. Bai, erratu egin dira. 34 eta 29 dago jarri beharra. Tanto bat falta dute. Txarango dugu bizkat. Marka joa txusendu arte. 5 tantoko aldea dago, bai. Une honetan marka joan. 34 eta 29 erakusten baitigu. Eta tanto bat besterik ez dute falta urdinek. Garaipena lortzeko. Gaurko egun honetan. Abenduak 28, inusente eguna gaur, Iñaki. Egin aldizu etxantxi gaur, Jon? Ez durrik edo itzaren alda? Bai. Lagun bat badut, Aranokoa eta ala bideli, Benito Lertxundik Aranoko plazan emango duela bere azken kontzertua. Nahiago nuen egi izan balitz, baina... Horixe, esan behar nuen ez dela plaza txarra, baina... Ez, eta... musikari txarra ere ez, Ez. Azken tantoa jokoan, azken tanto izan daitekeena atzera Otaegik, eta eraman, nahiko egin du, atzeratu gainera, bere anaiak, huts! Hor, errebes ez hartzen ezpada, ez dira errezak. Komeriak izaten dira, Hasieratik aipatu duzu hori, ezker horma jota egokiagoa dela berez, errebes ez jartzea eta arrazio izango zu gainera, Postura naturalagoa, da normalean. Begira, sake hori txokoti txokora. Nahiko egin du. Eta baztertu. Errebesez, atzera, barruan ote, bai. Eraman, ze ongi. Eta huts. Bukatu da partidua. 26 arte berdintxu joan dira, baina momentu hortan lautantoko aldea lortu dute urdinek eta horri utzi diote bukaerara arte. Azken emaitza, Pello Aranburuk eta Jon Garmendiak 30 Adur Otaeg eta Asier Aranburuk 35 ikuskizun politia eskaini digute, Iñaki. Bai, ala da.
partida bizia eta polita eta orekatua. Infantilen partidua ikusi dugu beraz, juvenilen arteko ere gustatu zaigu eta jaialdiak beste 2 partidu izango ditu. Gipuzkoarren arteko desafio izango dugu jarraian, Zubietatik etorri zaizkigu Aizpurua, Anaiak eta Txost eta Oiartzungo ordezkariak izango ditugu, Nazabal eta Zabala. Hauek berotzen diren bitartean guk ere atxeden txiki bat emango diogu Eztarriari eta bere alagaitu zue bueltan. Ikuaren partiduko protagonistak, ikuaren arteko klasikoa, Gertiko Gorriz, Zubietak, Aizpurua. Eta Txost ikan, zuen eskuitik. Eta Gertiko Ginez, Txost eta Andoni Zabala. Ara, Isa eta Jolander Artola. Txapora. Sakea. Gogoratu desafio ala eta ez dakiguna zer tokiko. Partidua berkoita. Eta honenak ikabaz dezaz. Austura bat ondorio eta bai, frogakoa zen. Hori da, bai. Eta hori era, eskubiko sorbalda horrek nola erantzuten dion, ezta? Baina bai, Aizpurua Anaiak eta bi Oiartzuar. Berotzeko tantoa jokatu dute eta ofizialgi oraintxe hasiko da partida, berrogeira izango da partida hau. Zaleak ere gero eta gehiago frontoian, Txaloka eta Aizpuruak hasiera eman dio Sakari, ezker horma baliatuta Saka. Begira, zeinen egoki errebesez. Atzera Aizpuruak, Airez, Nazabal, baita Aizpurua ere. Lau pelotariak partidan sartzeko, tanto aproposa eta ez du zestan sartu bat eta huts Gorriak aurretik. Ikusiko duzu hemen errebesa nola gehiago erabiliko duten, ziurrenik, eta batipat Saka errestoaltan eta ezkerpareta bilatuko dute askotan eta behin atzelariari joaten mazaiotenetan sartuko dira errebesez. Behetik eta zailago da, baina eramatera jokatzen dute, behin horre txomin ezkerra izate horrek ere badu nik uste abantailatxoa, pilota zailagoak eta atzelariari kentzeko erraztasun gehiago ematen dizkiolako. Efektuare desberdina izaten du eta bada desberdintasun bat. Pelota aldatuko dute, lehen tanto egin bezain pronto Urdinek eta pelota batetik bestera, diferentzia bai, Iñaki? Bai, nik uste dut hemen bakoitzak berea ekarriko zituen eta batipat ohituta dauden horrekin jokatzea gehiago izango dela, ezta? Hori da. Berrogeira izango da partidu hau, esan dizuegun bezala. Bana markagailuan, eta ikuskizun politia eskaintzen diguten.
Txokotik egingo du sakea Zabalak. Airez moztu, eta ezkerra izatea abantaila du horre, ze errex atzeratzen duen pelota. Bai, besoa luzatzeko ez du horren besteko askatasunik ematen, ezkerrera joango litzaiokelako eta ez da postura naturala, ez? Eskubiz jotzen denean bezala, baina batipat esango nukenik atzelari pilotak eta kentzeko, hor badagoela desberdintasun bat, edo diferentzia bat. Esango dizuegu, zerk bildu gaituen gaur hemen, Bilagunako udal pelota lekuan, besteak beste, orain dela 100 urte, orain dela mende bat, herriko hiru seme izan ziren Parisko Olinpiar jokoetan, 1924an, zestapuntan jokatzen, ikuskizun bezala gonbidatu zuten, zestapunta eta urrezko domina lortu zuten Jose Andres Garatek, Aquilino Sagarnak eta Benedicto Santamariak, 100 urte pasadiren aitzaki honetan, Bilagunako udalak eta Behartzana pelota elkarteak elkarlanean omenalditxo bat eskaini nahi die, 3 puntista horien senitartekoei, orduko garaiei aitortza egin nahian, eta jaialdi benetan polita, egun guztiko egitarauaren barruan, Joko Garbiko jaialdi honekin emango zaio amaiera egunari, bueno, gero afari ere izango da, Iñaki, baina egitarau ofiziala jaialdi honekin amaituko da, eta 3. partida eskaintzen ari gatzaizkizue, gorriek 2, urdinek 3, eta urtean zehar zenbat aukera izaten dute hauek, Joko Garbian lehiatzeko. Orentxe bertan, ari dira, iparraldeko txapaketa jokatzen, bikote, bai Txomin eta bai Nazabal, barkatu, bai Nazabal eta bai Zabala. Eta, bueno, esan dudan, Josebaren lesio horren ondorioz eta ez, baina Zubietako gazte gehiago eta ere, ari dira jokatzen eta hori da, txapaketarik garrantzitsuena. Urtekoa eta hori, behin ura bukatzen den garaian etortzen da erregotekoa. Zuekin batera, Behartzanarekin batera, Gipuzkoako beste 2 ordezkariak hauek ditugu, Oiartzuarrak eta Zubietarrak gain zuzen. Bai, hori da, momentu honetan esan behar da Behartzanak erregoteko taldea edo helduena behintzate kolokan edo, bueno, kide faltan edo badaukala, ez da? Aurretik ikusi ditugun partidako horiek erreboten eta badabiltza. Baina, bueno, transmisio lan hortan egutsune bat bada, elkartean une honetan, eta bueno, harreman oso ona dugu elkarren artean, eta hauek etortzea plazerra da, eta polita da, ez. Eskatu egin dio pilota hori Zabalak, baina berandu iritsi da, bote lasterrean, pumpa lasterrean saiatu da, zesta barruan pelota sartzen, baina ez du lortu eta gorrientzat tantoa 3 eta 4, eta anaien artean jokatzea onuragarria da, elkar ongi ezagutzen duelako, baina aserretu ere lehenago egingo dira noski. Bai, zu horrenik, bai. Ikusi egin behar partida nola doan. Luzegi. Eta hemen eskuz eta bezala bisake izaten dira? Ez. Hemen aukera bakarra. Eskuz profesionaletan ere ala daukagu ja da, bai, aukera bakarra. Bai, niri egia esan da, uste dut zesta puntako formato hori, ez da? Zer dituzte, 5 sake? Bai, 5, bai. Partida guztian zehar, bueno, hori jokamolde honetarako ere gehiago gustatuko litzaiake, zuzenean falta ematea baino, Baina, bueno, egia esan da horrela ohitua dira, eta gaur ere horrela da, baina gustatzen zait niri hori arriskatzen pixka bat uztea, baina gabe. 6aren barruan dihardute 4 pelotariek, eta Hormabikoa bikain, engainatu ditu, hemen bilduaren gehienak, baina ez du asmatu, txapa bera alde egin dio, naiz eta egoki botatakoa izan den. Aurretik jarraitzen dute urdinek, ala hasi dira, eta 2 tantoko aldean momentu honetan, eta bueno, behintzat partidan sartzeko tanto aproposa jokatu dituzte. Beira, ze ejada dotorea egin duen, Ez da erresa, abiadura zatorren pelota bati, hain xamurki erantzutea. Hala da, Jon. Zeinen aberatsa den euskal pelota, Jaun Andreok. Eskura ohitua gaude, zestara, erremontera, baina baditugu
hainbat modalitate aberastasun horren lekuko eta joko garbia da horietako bat. Gaur gainera pozarren gaude, Euskal Selekzioaren ofizialtasunaren bidean urrats benetan garrantzitsua erraldoi eman delako, Iruñako hotel batean bertan bildu dira munduko pilota internazionaleko kide guztiak eta bozketa egin dute eta baiezko atera da, oraindik ere pauso batzuk geratzen dira ofizialtasuna izateko euneko unean. Begira beste dejada bat, Aizpuruak lehen txokoan orain Zabalean. Hau izango da, joko garbiko Jokin Altuna, Iñaki. Bai, esan dugu beso ongi ote zuen eta bairudi baietz, Bai. Eta aipatzen ari nintzen, ofizialtasunaren bidean urrats garrantzitsua egin dela gaur eta hori ere onuragarria. Aberats daukagu euskal pelota, aberats. Ikusten da, Jon, erreparatuko zenion zuk ere, baina zenbat biziagoa den hau, hasieran ikusi ditugun aurren kina alderatuta, ze denbora gutxi ematen duen, leku hartzeko eta bar. Begira, txapainean, haze hiru tanto egin dituen Aizpuruak eta inspiratuta etorri da, eskerrak geldirik egon den. Oso egokiari da, bai. Badakit, aritu dela pesak egiten eta bar, eta ez dara mala denbora asko hemen pilotalekuetan entrenatzen, baina egin duenak hon egin dio bintzat. Dudarik ez izan. Azken lautantoak gorrientzat izan dira, nahikoa egin du haze pelota eraman duen. Atzera, errebotera. Gainean izango da, bai, hori ere eraman. Meritu handiko tantoa jokatzen Aizpuru atarrak. Baita hori ere, beste aukera bat, Zabalek. Zabalera, eraman hori ere. Eta hori ez, bikaina izan da Goitibera. Txikitu egin du pelota hori. Eta publikoa bere ere partidan sartzen, gu ere bai, eta hauxe nahi dugu ikuskizuna. Lehen ez dugu aipatu, Jon, baina baita ere esan batipat errebotearen inguruan informazio gehiago nahi duenak, jokamoldea bera gehiago ezagutu nahi duenak errebotea.eus domeinua eskuragarri daukala. Bertan dago, Bilabonako pilotaren historia gordea, baita Bilabonako besamotza ez izenez edo ezaguna zen Jarzaren biografiaren aletxo bat, eta bar, ze talde dauden gaur egun errebotean jokatzen, kuriositatez zerbait gehiago jakin nahi duenak, ordu aukera, ez da? Beharzana.eus domeinu ere martxan da, biga estudioak egin ditu, bi webgune hauek eta bertan denda bat ere baduzue, Beharzanaren taza, gitzatakoak, kamisetak, jertxeak eta barrak lortzeko, parada hor da. Beharzana.eus webgunean beraz eskuragarri nahi duzuen informazio guztia zuen kuriositatea asetzeko eta beste tanto eder bat Aizpuruak lauzpabos padaramatza eta hor ikusten dugu besoari eragiten. Ez dakit askotan buruak bere lana egiten du, beldur pixko bat izango du, baina jokoari eta amaitzari dagokionez behintzat, distiratsu. Bai, edarki sufritu zuen, partidari begira nintzen ni mina hartu zuen hartan, etxean gainera, zubietan bertan, partida garrantzitsu batean irabazten ari zirela esango nuke, eta bai, penatxo zuen, baina ikusten da, ongi errekuperatu dela. Noiz hartu zuen min, Iñaki? Lehen urteko Gipuzkoako txapelketan esango nuke, ez dakit ziur esateko, baina 7-8 bat hilabete izango dira ziurrenik. Besotik sufrituko dute pelotariek, Gehiena hortik sufritzen da, Bai, oso garrantzitsua da frontoitik kanpora ere, ariketak egitea eta oso ohikoa da baita ere, zesta puntan eta gertatzen den bezala, eskubia edo ezkerra, beso hori handiagoa izatea, normalean indar gehiago egiten delako eta gehiago nabarmentzen zaie, Eta beroketa lanak ongi egitea ere garrantzitsua eta aginean aurrera joan ahala,
gero eta gehiago. Ikusten dugu, bi bikoteen artean adinean ere diferentzia pixka bat badagoela. Bai, hala da. Eraman, nahiko egin du, Ezpuruak. Eta agintzera pasatzeko, ez dute lortuko. Begira, arrebes ez egoki Josu ere. Goian hartu, baina indarrez, ze egoki. Eraman. Lehen nioena, behin ezkerpareta jotzen dutenean. Komeni, errebesa aurkitzea beti ez da posible izaten denboradatik, baina aleginak begira fruituak eman dizkio. Bai, aukerako pilota zuen, lauko horretan ezkerrez jartzea erabaki du, ezkerra delako. Eta huts egin du, huts nabarmena, eta pixkanaka badoaki partida, oraindik ere ez dago alde erabakigarririk, inolaz ere, baina bost tantoko aldea politia da, eta beti hobe aurretik izan atzetik baino. Pasatzen utzi. Josu Ezpuru. Atzera, ongi. Nazabal, erreotean. Ederki, berriz ere erreoterako bidean jarri pelota. Eta zailago. Eraman, nahiko egin du aukerakoa. Ea ba, oraingoan zer eskintzen digun. Moztu, txostaren bila. Eraman. Ikutu ote du, ez du ikutu, epaileak behintzat ez dute eskurik altxa. Eta tantoak jarraitu egiten du. Zabalera dator pilota hau, airez, Eraman. Beste aukerako pelota bat. Nazabalek. Atzera, Sota Manoz. Ongi bi pilotariak, bizi-bizi, erregotean. Ederki, Zabalaldera, Eraman. Nahiko egin du errebesez orain, Ormabikoa. Tanto gogorra joatzen ari dira, Neketsua, aukerakoa hiruko kuadroan, Zabalera, Eraman. Txost eta tanto azkenean. Zer den esperientzia, zer den ofizioa, aukerak badituzte urdinek tanto egiteko, baina segi egiten dute, eta gero aukerak aprobetxatu, eta 12-6 gorriak aurretik. Defentsan lan asko egiten, baina fruituak ematen ari zaizkio. Zirrizta polita asko egin du bai, hor, Zabaletik txokora, eta ura edaten orain. Gorriak, hauek ere ongi kudeatu beharra dute, partida berroi tantora da, oraindik ere urrun daukate helmuga, eta ur pixka bat edatea beti mesedegarria. Hortxe irudietan urtragoa egiten Josu Ezpurua. Oiartzunen ere pelotak indarra handia du, Iñaki, herri artekoan eskuz aspaldiko bolada luzean txapeldun, ez bada txapeldun izatetik gertu dabil Oiartzun, batzutan txapeldun, bestetan txapeldun orde, eta Oiarpez gain txost kluba ere bai, joko zuzenetara bideratua, esan dugu ofizialtasuna badela, ematen duela, izango dugula, baina joko zuzenetan ofizialtasuna lehendik ere bazuen Euskal Selekzioak, eta txosten lana nabarmentzeko izaten ari da arlo guzti hauetan. Bai Palaz ere kuadrilla bai motzean eta larruz eta bar esango nuke Euskadi mailan den talderik politenetako bat ere badutela, eta bai han ere ez dira ez modalitateak eta ez pilotariak falta. Herri Euskalduna da Oiartzun, eta hori antzeman ere egiten da Euskalduna eta Euskal kultura maite duena, Euskal kirola ere bai, eta pilotaleko inguruan aurra asko dabil, bila hona bezalaxe. Bai, bote luzea ere asko jokatzen dan, errebote plazan, bote luzean, pasakako txapelketa ere famatua, Jon. Bai, udaletxe azpiko frontoian jokatzen dena. Hori da. Tanto gogorra hau ere, lehiatua. Airez, goiti bera. Ongi. Eta Ezpurua atzelaria sendo, Bai. Atzetik sendotasun handi erakusten du, eta konfiantzaz ari da. Tantoak ere borrokatuak doaz, pilotaka dezentekoak. Egira hori ere zen ongi jetxi duen, Eraman, ai, dejada txokoan, baina gainean du, atzeratu, eta hau errebotean izango da pelota hau, eramaten duen, bai, gainean da,
Majo zaila zen, errebesez, baina... Eskatu atzelariak, moztu, txostaren bila. Eraman. Zeinen partidu poliki ikusten ari garen. Jaialdiko 3. hau, hori ez du eramango. Baote? Ez du eraman, baina ieian geratu da. Eta zema lan egin behar duten Urdinek tanto soil bat egiteko, Alaxe da, eta nekatzen hasiak, lauak ere, normala da bezala. Oraindik urrun daukate 40. tantoa eta fisikoak ere garrantzia izango du partida hontan. Hotz egiten du, orain arte eguzkiaren azpian goxo geunden, baina oztasuna nabaritzen hasi gara, baina lau pelotariak berotuta izango dira honezkero, ongi berotuta gainera. Epaile lanetan Aratz Luisa eta Jonander Artola, orain arte kaskori gabe ikusi ditugu, baina hau ere jantzi dute kaskoa. Partiontako abiadura, ez delako edo nolakoa. Txapazpiralde egin dio pilota horrek, arriskatzeak hori du. Eta 8 eta 12, 4 tantora gerturatu dira Urdinak. Ea sakeari probetxu pixka ateratzen dira orain ondonik. Lehen txokotik ere sakatu du, zabalera pasada orain. Bueno, aldatzea ere beti etorriko da ongi noski. Errebesez. Atzera. Errebotean orain. Hor errebotean eskubiz konfiantza handia dauka Iñaki, bizi jotzen du pelota. Bai. Ez da eramatearekin bakarrik konformatzen. Beste bat. Eta hau ere... Zeinen ondo, erreboteatzen duen, Kanpora. Zabaldu, kanpora. Ongi zabaldutako izan da, baina kanpora ies egin dio pelota horrek. 13. tantoa gorrientzat. Eta esaerak dio 13. tantoa lehenengo pasatzen duenak irabazten duela partida. 13... Berrogeira direnetan ere bai. Ez dakit. Baina esaerak edo esamoldeak gazteleraz 13 numeroko no crece esaten du eta... Ea ba, nor pasatzen duen. Lehen bizikoz 13. tantoa martxa honetan gorriek eta bere ala gainera. Errebotean aizpurua. Ederki. Eraman ez ezik, ezker hormara bideratu. Baita horrere. Errebesez. Zabala. Ipar eta oraingoan. Eskuin errebesez eraman. Eta gora ies egin dio. Pelota horrek. Hor pasatakoa zuen. Hor zestan hartu eta ziuranik botatzen ahalegindu bazen. Txikiak kontatuko zion edo ez zuen eramango, zailagoa delako, goiti bera ezin delako ekarri, eta ikusiko duzu errepikapelean, nola erremontean bezala eramaten saiatu den, baina gora alde egin dio, pilota horrek. Eta Andonisak berriz ere. Aditu lanetan dugu, Iñaki Otaegi. Familia zarri jasotzen munduti dator, baina pelotan ere espezialista handia bihurtua, mutila. Zer horri eskuzibilia Iñaki, baina errebotean ere aritzen zara orain, ezta? Bai. Bueno, eskuz jokatu nuen, ez dakit, 8 urtetatik 18 arte edo, baina errebotean jarraitzen dut eta bai hor gabiltza. Eta ardura lanetan ere bai orain eta eskertzekoa da. Zenbat bolondres lan egin behar den pelotaren inguruan. Bai, gustatzen zaigu eta gero ere beste batzuk etorriko dineraren esperantzan, horixe bera. Jarraitu egin behar mantendu da din hau. Ikusi duzu, Iñaki, nola saiatu den goxo-goxo zabalean pelota hori uzten eta kanpora ies egin dio, baina malizirik ez zuen falta. Hori da, eta ongi jogatzeaz gain gustagarri jokatzen du aizpuruak, nero ni behintzat oso gustora nago partidu honi begira. 13 eta 10 eta esan dizute, 13ko horretan madarikazioa izaten dela eta azkeneko 3 tantoak Urdin. Arrazoi, eman beharko dizut oraindik. Dejada txokoan, Arroxamar
Eta kanpora aukerako pilota zuen, eta kanpora lehen dio Aizpuruari, lau tanto jarraian urdinek. Behartzuten, bolada bat, eta ari dira lortzen. Batez ere, Aizpuru anaiak opari egiten ari direlako. Sake ona, eraman, errebesez, ordu aukerakoa, atzera, errebotera, zaila da, baina hor arraia uretan bezala moldatzen da Aizpurua. Ja, Txost. Txomin dator. Osongi Txomin. Moztu. Atzera Nazabalek. Gehitxo. Ederra da hori, baina aire sartu da eta ongi lagundu dio atzelariari. Josu atzetik aurrera. Andoni, ez du ongi harrapatu. Hori, lehen aipatu duzuna pasa egin du pilotak. Bai, hala da. Eta pasatu dutena 13. tantoa izan da, gorriek. 14 eta 11. Amar kuadroko frontoia, milaunan dagoen hau, ederraskoa eta ongi zaindua. Eta esan dugu, asko erabiltzen dena. Errebesez. Zabalera propio jodu hor, intentzio guztiz. Eramatearekin konformatu behar izan du aukerakoa. Ongi, Zabala ere. Eta Goitibera txapaperei esagin dio pelotak eta hasiera horretan lauzpabost tanto ederrasko eskaini ditu, baina azkeneko aukera hauetan huts egiten ari da Aizpurua. Bai, hor gora xamar hartu dela uste dut, zestan ere ez duela behar bezala sartuta Goitiberak hortan. Beragi. Neurrian jo beharra dagoela pelota alegia, Estela. Hortan toginei bada bai bintzat. Zenbat aldiz sartzen den errebesez, zein txukun moldatzen den. Era bat ari da, tanto honetan. Asko ibili beharrean Aizpurua aurrera eta atzera. Zabalera egin dio, Zabalera egin dio pelotak eta ez du eramaterik izan, tanto bakar batera hurbildu dira urdinak. Kamiseta ere zainen politia, Oiartzuarrek daukatena, marketingak ere gero eta garrantzi gehiago du, izarte hontan eta hauen kamiseta bintzat asko gustatu zainari. Txost, klubaren izena. Beste bat ere eskari zaio Andoni. Bai, hori behar dute eta partidua berdintzeko. Baina garesti salduko dute tantoa horriek. Errebotean, ongi. Eskatu egin dio, ongi eskatu ere, barruan. Zabaldu pelota goxo-goxo, eta kontra gormabikoa jodu Aizpuruak, eta ez du zestan pilota sartzerik izan, baina min hartzeko zaurian izan da hor Zabala, ez du minik hartu, baina Aratzek ere ez noski. ez, galtza lotu zaio sarearen aurka. Txaloak, menezitakoak, horrikusiko dugu, ez dago tartean dirik hor. Ez dago ez. Sarea ere okerka, eta Bere ere bai. leku ere justu. Ez dute partida horrentzerik izan, orain honetan 13. tantoan geratu diren agurdinak izan dira. 15 eta 13. Ea, probetxu gertatzen dira esakeri. Ez dakit, pilota aldatzen ari ote diren edo ez, hasiera hartan bai, baina orain ez dakit. Egia da, pilota berarekin ari dela. Tanto batzu jokatuta bat ozten denean, asko jaisten dela aurrengo pelota, Beroagatik izan nahi dut. Hasieran aldaketak maiz direnean, pilotare bero mantentzea errazago da, baina hor tanto desente eta egin dituzte eta ziurrenik orain tanto ila horren ondoren ohituko ziren ontara ere eta
Baina ikusiko dugu ziur aldaketaren bat, Partidu aurrera doan bezala. Pilota zaila eraman du, Ormabikoa jo, hor da Izpurua. Eta huts, ongi iritsi da ba. Bai, denbora eman dio. Baina ez du eramaterik izan. Berriz ere tanto batera. Beno, lehen ere esan dugu, baina Zubitzeksko xister hauek gaintxikik sortua dela. Eta gero omenduko ditugune pilotari horiek, zesta puntaz ere jokatu zutenean garai batean orain urte Parisen, Irunaka jokatzen zela, plaza librean, joko garbiz ere jokatzen da, udan, plaza librean, 3-3 aurka, eta eguraldiak uzten ez duenean edo neguko garai hontan jokatzen dute ezkerparetean eta binaka, ezta? Horrentxe, berdinketa markagailuan 15 berdin, egan hor jausten duen berdinketa. Badu tokia, nahi gereala esan dio, aurretik. Baina pilota honekin lortzen dute, Joseba jokura ez sartzea eta bien artean Josu horrela kolpatzen badute eta Josebak ez badu protagonismorik hartzen jokuan. Partida guztia defentsan egitea zaila da eta urdinak orain behintzat. Jokuan tantoz ez bada ere nabarmen. Bai, egia da, bai. Biziago darabilte pelota. Josu Aizpurua aurrera eta atzera asko ibili beharrean da eta Josebak berriz ezin jokuan sartu. Beraz, bakoitzaren taktika garbi dago zein den hemen. Urdinena horixe egiten saiatzea eta gorriena berriz, aurrelaria jokuan alik eta gehien sartzea eta aspaldiko partez aurretik ditugu urdinak. Ez dakit lortu duten partidan zer aurretik izate ere. Orain ez da ere. Ederra pelotka da eta tanto. Ez dakit akaso atzelariak eskatu balugu izango zen, bientzat ere zaila zen behintzat. Ura edatera datoz, pilotariak, epaileak ere bai, egarritu dira. Eta 16 markagailuan. Pilotalekoak ere itxura politia hartu du, azkenean. Eta partida honen bukaeran egingo zaie omenaldia. Aipatu ditugun puntista horien sainitartekoei. Orain dela 1 urte, Parisera joan, gaur egun ohitua gaude, batera eta bestera bidaiatzen, baina zestapuntaren aintzakian Parisera joatea duela 1 urte, gauza handia izango zen, Iñaki? Ziur, eta beti izaten da pilotako modalitaterik internazionalena eta ezagunena jaialaia edo zestapunta dela, eta zenbat bidaiatu zuen kirolak berak, Txinatik, Filipinatatik, Mexiko, Estatu Batuak noski, Europan, Italian eta ere jokatzen zen, Barcelona ere baziren profesionalak eta hor hamarkada oso loratuak izan zituen kirolak. Mundu guztian zer. Halaxe da. Honen dela 1 urte Parisera. Bazen, izango zen zerbait, ziur. Pentsa, nire amonak beti kontatzen du, eztei bidaia Donostira intzuela egun pasa, eta 1 urte zira igaro ordutik. Pentsa, beraz zer izango zen, duela 1 urte, Parisera joatea, eta gainera urrezko dominarekin itzuli. Horregatik, merezitako omenaldia gaur, eta sake hau ezin dugu aipatu gabe utzi, haze sakea, Dariok eskuz egiten duen bezala. Gaina, orain hanka sartu. Halaxe da.
Oina ikusteko moduko izan da bai lehengo sakea, Ormabikoz. Ez zegoen ezer egiterik sake hortan. Ez zuzenean sarea sartu du. Zekarren indarra eta efektuarekin eta Andoni mugitu da, baina sarea iritsi da pelota lehenago. Atzera. Zabalek. Airea ere kendu dio. Bian haiek elkar ederki ulertzen dute, aurrelariak atzelariari ederki agintzen dio, aurrera, atzera, erreboteari itxaron, lehenago, beranduago, lehen esan duguna, komunikazioa. Halaxe da, hauek urtea dara matzate alkarrekin jokatzen. Bere garaian anaia zaharrago bat ere ibili zen. Eta orain hauek. Josu eta Joseba. Zabalera propio, ederki, eraman. Ezkerrez, atzera. Ai. Atzera pasatzeko aukera eta... Nahiko egin du pilota hori barruan sartuta. Atzera goxo, hor goxo zergatik Iñaki abiadura erabili beharrean. Bueno, pasatzea harren ikuste dut ez, aireak entzeko egin. Gero naiz eta Zabala gutxe egin duen, berriz ere 3 tantoz aurretik gorriak eduki dute hor krisialditxo bat, baina berriz ere aurrelaria jokuan gehiago sartzen ari da, gehiago mintza bai, eta bolada honean, azken tantoetan, lan erdietan, 3 tantoko aldea gorriek, 20 eta 17. Zen erreza. Erruan, atzelariak eskatu, eta zail jarri gainera. Bai, hemen oso garrantzitsua da. Aireak entzea ere, ezkerpareta bilatzea. Hor konfiantza, zer nolako tantoa, goitibera, zer nolako zirrizta egin duen ezkerrarekin, eta ez da lehenengoa, hor arma handia daukan Zabalek. Bai, hala da. Ez palaz ez dira ezkerra asko ikusten, eta hemen ere ez. Baina zenbait jokalditarako ematen du. Diez dira berezi bat. Ezkerra beti izaten da arriskutsua. Espezie arriskutsua da ezkerra. Hor baztertutakoa ezin izan du zestan sartu, eta hor Iñaki baztertzen direnean pelota horiek eta ez da erresa izango zestan sartzea, Ez. Hoxez ez. Eta gainera esan dudana, lehen ipatu dugu, bigarren partida edo. Horrelako pilotetan eramatea soilik baldima da helburua, pilota zerbait gehiago edukilitek ez estaren barruan. Baina kontuan izan behar da, ezin dela ez pausorik eman eta hartu ordurako bota behar dela pilota, ez? Orduan horrek ere zerbait gehiago zailduko du. Animautsak ere bai, Josuk orain. Denen beharra dute bai. Partida gogorra da, Jon. Bai, gogorra doa, Elkarrezin hautsi dabiltza momentuz, eta bigarren zati honetan zer gertatzen den. Aukera Andonik. Eskubiz jarriko da, hoi bezala, eta propio Zabalera, Bai. Barruan gainera, propio. Hala da. Ongi Zabala ere. Eskatu, eta ezin atzetik aurrera joan da, baina Airea bilatu nahiko zuen, baina ez da iritsi. Hala da. Aurrelariarentzat luzegi, atzelariarentzat motzegi, eta azkenean kale. Eta baina aurkitu ezin. 22 eta 19. Behartzanak eta udalak antolatu duten jaialdia, eta Iñaki Lizasori dei bat egitea nahikoa da zeruak eta lurrak mugitzeko. Bai, hala da. Udalak lehen esan dugu, omenalditxo hau egin nahi izan zuela, baina Lizasori deitzea nahikoa denak dantzan jartzeko. Gaur
hortik bueltan datoz topaketak, bazkariak eta gainontzeko denak. Ipatu dugu, modalitate guztietan, lanean jarduten duzuela, behar zan elkartean, eta urte guztian badela, frontoian, ekitaldiren bat, eta eskertzekoa da. Azpi-azpitik sakea, zer nolako sakea, orain arte ez du alakorik ikusi, Iñaki? Ez esango nuke, hor... Normalen ezker hormarekin sakatzen dutelako. Bai, baina aire ezpada sartuko aurrelaria, hola motzean sakatu beharra dago. Ez bestela zabalen harrapatzen zaitu eta aire sartzen den garaian aukerako pilota uzten zaio aurrelariari, egira horrega ezkerpareta. Bai, ohikoena sake mota hori izaten da, naizta tartean behin ikusten diren gehiago arriskatutakoak ere. Bai, aldatzea komeni hemen ere. Bai. Aurkaria beti toki berean egon ez dadin. Zabalera apropos. Eraman, hortu, Txominek aukerakoa. Ederra pelotaka da, ederra. Eta eraman ez ezin, non jarri duen, Bai. Horma bikoa baina, ez nahi beste zabaleratua, beste aukera bat, txokora, ongi zabala. Ez du aileri galdu nahi, Josebak. Ea. Atzera, Arraitzen du erasoan. Bukatzea lortzen duten gorriek. Eta txapara. Txapara alde indio, zirrizta horrek, 22 berdin markagailuan eta polit doakigu partida, polit. Kalitatea, tanto onak, ikuskizuna eta emozioa ere bai. Lan erdiak pasatxo, 22 gorriek, 22 urdinek eta 18 tanto falta 40 iristeko, helmugara iristeko, oraindik ere urrun eta lan asko egin beharrean. Bai, hala da. 22 gaude, modalitate askotan. Edo, gehiena ikusten denean behintzat. Baina 40 desberdina da, ez? Seteta ere ohituta gaude gaur egun, motxagoak izan ditezen, palaz eta zestaz eta bar. Baina hemen lehengoan jarraitzen dute hauek. Hemen setetara, ez da sekula jokatu izan? Ez da jokatzen setetara. Txapelketa hauetan ezkerparetean eta ez da inoiz jokatu izan. Nidak idala bintzat. Dagoeneko modalitate gehienetan ezagutu du, set bidezko partiduren bat gutxienez, eskuz ere ikusi dugu aurtengo udan, lehenengo aldiz, set bidezko sistema, remontean eta zestapuntan ohikoa bihurtu zaigu, baina joko garbian oraindik ere ez dugu holakorik ezagutu. Baliteke, orain diozula, txapelketa internazionaletan eta araudia aldatzen da eta Grabni bezalako txapelketan jokatzea, baina ez da hori oso ohikoa. Eskuan goretu zaio, orain honetan pelota aizpuruari, 23 berdin, markagailuan, eta elkarrezin hautsiz. Pixkanaka hurbilduz joango dira bukaerara, eta mendik aurrerakoan, tanto bakoitzak izango du urrearen balioa. Ikusi da, ez duela behar bezala zestan sartu. Behintzat ez dugu ikusi sorbaldaren kexarik edo besoaren kexarik izan ote duen eta seinalerik eta albisterik onena behintzat horixe. Zalantzari gabe. Orain atzeraino. Jota zaila eta goiko txapa jo du bai. Argi eta garbi ez du soinurik atera beheko ertzean joduelako txapa, baina pilotak goiti bera nabarmen egin du eta urdinak aurretik berriz ere. Sakean, zabaletik. Ongi, errestoan. Ze konfiantza dagoen arrebesez, Ezker hormara, eraman, nahiko egin du, asko egin du. Atzera goxo, errebotearen bila, hordan zabala, eraman errebesez. Ezin aire sartu. Ordu, aukerarik onena, atzera goxo hau ere, ezker hormara bideratuz. Ongi, zabala. Tanto garrantzitsua da bau. Eta
Eta lagun artekoa da, baina lagun artekotik gutxi du, Iñaki, hausen nahi dugu tentsioa eta irabazi nahia. Bai, eta ala behar, Dudik gabe. Egu pasa, atxalde pasa ez da ino etorri una. Arratsalde pasa zaleak etorri dira eta gustora egongo dira jaialdi ederra doakigulako. Gogoratu, 3. partidua eskaintzen ari garela, 4. bat ere izango dugu. Bertan iparraldeko ordezkariak izango direlarik. Ez dugu aipatu uste dut orain arte, Larrond da azparreneko pilotari bat etortzeko azena eta haserako kartelean ageri dena, baina gaur ondo ezik sentitu da eta Mati Borteiru izango da bere ordez Petrizansekin bikotea osatuko duena. Eta kontran izango dituzte Joel Sistiak eta Frederik Arrikaburu. Hauek, azken bi hauek, maiz etorri dira Bilagonara, Joko Garbiz eskaini izan delako partidaren bat Antxonpe Betel oroimenezkoaren finalaren aurretik. Eta ederki ezagutzen dute pilotaleku hau. Ze nolako tanto egin duen Joseba Aizpuruak zabalera jodu lehenbizi, goiti bera, bere burua lurrera boteaz nahiko egin du. Zabalak txokora abiatu da berehala eta zer da, eta berriz ere zabalera jodio ederki, eta bigarrenean helburua lortu du. Zubietako aurrelariak, begira, ze pelota eraman duen hemen, azkarraltxa lurretik txokorazioan, eta berriz ere zabalera jodio, eta ezin izan du Zabalak eraman. Emozioa nagusi Bilagonako pilotalekuan, eta Parrez pilotariak, Parrez bai, baina ez dute galdu nahi. Hori demostratzen ari dira. Azken txampari ekiteko, berriz ere gasolina sartu gorputzari, eta aurrera. Esatari lanetan ere Aitor Landak diardu, eta publikoari txalo eske. Merezitako txaloak dudarik gabe. Errebesez, eraman, eskatu. Zabalak eta ongi atzeratu, ezker horremaz lagundurik. Eskuina irez. Atzera. Aita Aizpuruak ere, botez, jarri behar. Bederatzitik eraman. Aire bila joan. Atzera Aizpuruak, errebotearen bila. Bera egindu pilotorreak eta eraman. Txokoan goxo-goxo, hor da, berriz ere bai. Eta txapabera alde egin dio, baina ze polita zen, Iñaki, ideia, intentzioa ona. Bai oso ona biak engainatu ditu, Josu ere Zabalera zetorren, Josua bera ere bai. Eta zentimetro batzu falta, tanto izateko. Horixe bera, 25 marka ailuan, 15 faltan, kontuak pare-parean. Sakera. Aizpurua. Ezker hormarekin. Errebesez, hortzitik, eraman, airez. Oso barruan izan da bai. Aztertutako pilota ongi atera du Aizpuruak. Seiterritik, airez. Baita Aizpuru ere. Zabal jokoan sartu eta atzeratu. Berriz ere Zabalera. Eta ezin izan du sartu, eskatzeko pelota zen Iñaki, atzelaria hor bai zen, jotzeko prest. Bai, andoni iritsiko zen ziurrenik. Hor ikusiko dugu beto. Bai, hemen kontrako hormabiko baten modukoa jodu eta eskatzeko pelota zen, baina ez dugu entzun behintzat eskatu dionik, bera sartu da, Nazabal eta ez du zestan – edo saskian nahi bezala sartzerik izan pilota.
berriz ere aurretik gorriak, eta eskarmentuak asko balio du, une garrantzitsuetan, eta hauek eskarmentu faltarik ez dute, Ormabikoz sakea, baina ez zaio lehen bezala atera, atzeraka etorri eta eraman. Ormabikoa, txapa bera, zuloa zegoen, baina urrun zituen hankak 6. kuadro pare inguruan, eta hortik zail dira kontuak. Eta lehen ikusi ditugu, 4 eta 5 tantoko tarteak, baina orain bitik pasatzen ere. Txokora, eta tanto, barkamena eskatu dio gero, baina ez zeukan ezer egiterik, eta 27. tantoa urdinentzat. Zabalera, bikaina, ez du ezker horman sartu, sakea, eta eskuin airez errestatzeko moduan izan da, eta Zabalen zer nolako dejada egin duen, pentsa, Zabala bera ere txaloka ikusi dugu. Eta lehen esan dizuela uste dut, hor aurrelariari airea kendu beharra dagoela sakean. Txominik entzen zailago da. Ezkerra delako. Hori da, baina ezkerra izateak ere kolpea erabat begira. oztopatzen duta. Begira, berriz ere txaloka Zabala, eta anaiak esan du, ni ez nagoa gutxiago, eta berak ere, Ñakua Zabalera eta tanto. 28 eta 27. Puri-purian partida, pil-pilean. Jak, ez dago hobeto usterik. Engainatuta eta egoki. Atzeraka etorri eta airez, Nazabal. Ordu aukerakoa, atzera errebotearen bila. Ez da errez hau. Bera egin dio, baina asko egin du. Gaiztoa zen pilota, ezker horman, barruan izan da bai. Eta epaileak ere ala ikusi dute. Bien artera hau ez du eramango, eta propio jotako izan da, Bien artera, ze pilotaka da, ederra jo duen, Oi Hartzuarrak. Begira, Ez batak eta ez besteak ez dute zertako aukerarik izan, ez da pilota ikutzeko ere. Andoni animoak ematen, Partian erabat sartuta lauak. Bai. Txokora, bikaina. Bi tanto distiratsurekin. Konfiantzaz gainezka Nazabal eta ezker horretan badago brillua. Bai, hauek urte osoan jokatzen dute elkarrekin, errebotean ere paretean biak aritzen dira eta urtean ere oso txapaketa txukuna jokatu dute. Bai, iparraldekoan eta Donibane Loizunekoen aurka, Luzianekoen aurka galtzea tokatu zitzaien finalean, Herrike Aurrileko finalean, baina txapelketa edo urte ederra osatu eta gero. Eta urtea biribil amaitu nahi duten, naiz eta lagun arteko bat izan, gaurko partidu irabaziz. Sakea naiz burua. Ea norri iristen den lehenbiziko 30. tantora. Horrek ezaldu 13ak bezala bestelako seinale bidean. Akaso izango du, baina nik ez dakit horren inguru eserarik behintzat. Eta urdinak egin dute 30. kanpora, ies egin diolako Ormabikoak Joseba Aizpuruari. Sakea, ezker hormaz lagundurik, eraman errebesez. Eskatu, Zabalak eta eraman. Aukerakoa, txostaren bila, ez du asmatu eta erreboten jarri du pelota Zabalak, eraman Aizpuruak. Ongi lagundutakoa. Ongi eskatu eta eraman. Hortxe du aukerakoa, ea zer egiten duen.
Atzera, bizi-bizi jotakoa, zaila izango da, eta tanto bizi-bizi ederki bideratu du pilota hori ezker hormara, tanto ederra 30. gorrientzat, eta berdinketa nagusi, berdinketak bata bestearen atzetik ditugu, 20 egon dira, 25 ere bai, 30 ere bai, 40 ezin dute ba egon, ea, bietan hor gira bazten duen. Eskatu, atzelariak, eta atzeratu. Andoni. Niko egin du, berriz ere eskatu. Zuloa bat zegoena, zabalea baina, ez da usartu, atzera jodu. Berriz ere arrebesez, egoki. Txokoti txokora, eraman. Ea txomi iristen den, bai. Txapara. Txapara ies egin dio, ezkerra ire horrek, gantxoa edo nola deitzen diozu horri, Iñaki. Ezkerra irea. Ezkerra irea. Egin ditu alako tanto on batzuk, baina oraingo honetan Txapak salatu du Nazabalen ezkerra irea. Aurretik berriz ere gorriak. Ez du bizitasunik galdu Andonik preso horretan, Ba, txispa horrendik. Gorputze zereala dago, Ikusten da ongi prestatutako mutila dela. Txaloka, zaleak, eta atxeden txiki hau, saski ongi lotzeko baliatzen ari dira. Nola Nazabala ala Zabala. Pasatzen utzi. Atzera. Ai. Sartzeko intentzioarekin hurbildu da pilota horrengana Joseba Izpurua, baina ezin izan du eta ustekabean harrapatu du horrek. Atzelaria, bere anaia, eta ezin eraman. Hogeita hamabi eta 31 urdina gaurretik. Motx-motxean sakea bizi-bizi. Eraman. Aire sartu da, zabaldu, moztu txokora eta ezin eraman. Osongi bildu du kontrakantxatik Josebak eta aleginak eta bi egin dituen arren ezin frontixean eta barruan jarri, kantxa barruan jarri pilota hori. Oiartzuar ezkerrak, berriz ere berdin. Berdinketa ugari azken tantoetan. Ean horka usten duen bola dau. Sakea, bizi-bizi. Eraman. Ez zin sartu, errebotean, nahiko egin du. Atzera, txokoti txokora eta bizi-bizi. Eta gora. Gora ies egin dio pilotaka da horrek. Elkar animatzen bi bikoteak, une erabakigarrian sarturik dagoelako norgehiagoka. Bai, lehen arixatzen ari zinen eta ia da, partidak aurrera joan ala, tantoa gabestitzen ditu eta lehen broma gutxi bazen. Horein are gutxiago. Hori da. Pasatzen utzi dio, eraman. Jokoan sartu aurrelaria, Izpurua. Josebak orain airearen ez utzi. Barruan izangote da, bai, sartzeko agindu dio aurrelari gatzelariari, baztertu egin zaio eta lanean jarraitzea. Eskatu, Josuk. Berriz ere txapara, ai ama, tanto zen ba bestela, Berriz ere txapara eta
Ez dabiltza, zorteko Oiartzuarrak. Hor esan behar baita ere, botea barruan egiten badu eta kanpoan jotzen badu paretean. Nola? Hor, Andoni aire sartu den hortan eta Txominek agindu dio hala egiteko. Bai. Utzi balu eta errebotearen bila joan bazen. Pentsatu zagian botea kanpoan egin zezakela, eta barruan egin balu, paleta jotzen duen orduko tantoa geratzen da. Ezker paretan, atzeko paretan, errebotean, kanpoan jotzen badu pilotak. Bai. Ulertuta gelditzen da, Iñaki, eskerrik asko. Eta, 34. Ormabikoarekin. Ez da kikildu, beso etzaio lotu eta ongi arriskatuta 6 faltan gorriak. Sakean. Eta zain ongi jarri duen pelota hori aurrera egin du Oiartzuarrak, baina ia ezinezkoa zen pilota hori saskian sartzea, eta aspaldiko partez berriz ere bi tantoko aldea gorriek 5 faltan. Doni. Eskatu egin dio baina, baztertu egin zaio, eta ezin eraman. Aurretik aire sartzeko Josebarentzat ere oso zaila zen, eta gero atzetik Josuri izugarri gaztotu zaio. Zuen espero ala baztertuko zenik pelota hori txatxi egin baita ezker hormanen kontra. Ikusten dugu efektuagatik, 3 bat aldiz edo paleta jotzea ere ohikoa dela pilotak. Bai. Andoni, horretxe da garaia. Aire sartu da. Atzera, errebotea joko du. Eskatu horrelaria baina ezin, eta berriz ere parean partida. Martxa honetan, 39 berdin du, eta ikusiko dugu partidua. Arriskulata. Pilota berarekin ari dira, espaldiko bolada luzean. Atzera. Hortxe aukerakoa, Josu. Atzera. Eraman. Txokoan utzi. Eta tokirik gabe geratu da, saskia luzatzeko tokirik gabe. Nondik atera ere ez zuenia eta tanto eman dute epaileek ongi eman dago tantoa, ezta? Bai, hala esango nuke. Bete-beteko partidua, bai. Emozio gehiago bintzat, ezin zaio eskatu. Eta kalitatea ere ez, ezta? Politago bai. Barruan izan da, ozta baina. Bai, lehen pale bat joan zaizkio, luzetxo. Ormabikoa eraman, pilota gaiztoa eraman du, berriz ere zabalera eskatu egin dio atzelariak. Oso gian honi hor. Horrere bai eskatu eta berriz ere lanean segi behar. Ea Josu. Atzera goxo ezker hormaren bila eta meritu handiko tantoa, egindakotzat apuntatuko nukenik eta ez galdutakotzat horren bila joan baita. Bai, dudik gabe joan. Preso harrapatu du ezker paretan eta ia aukerari gabe utzi du Andoni. Horixe bera. Bi tantoko aldea, 3 faltan, gero eta gertuago garaipena. Gorriek, baina urdinak ez daude amore emateko. Zubieta eta Oiartzun eta Zubieta Gipuzkoarren arteko desafioa dotorea doakigu zinez eta berriz ere huts, berriz ere oparia eta bere uruarekin etxi xamar ikusten dugu Joseba. Nahi du baina jokaldi asko ez zaizkioari ateratzen, ez hasiera hartan bezala behintzat. Zulua ikusten du, baina goitibera joan zaio pixka bat pasatako pelota zuen. Bai, nik uste ez duela jokaldia egiteko momentua, edo pilota bera ondo egi aukeratu. Behiraz esake, bizi azpitik, horre
ere traba pixka egin dio, nahi gabe. Halere atzean ongi jarri du Nazabalek eta berdin, 37. Ederki gurutza hortako pelota zen, bai, arrazoi jon, ez dio erabat. Bai, gero barkamen askatu dio, baina hala ere ez dio galerazi egin nahi zuen hori egiteko. Eta ederki merito handiko tantoa, sake azpi-azpiti baina motz! Motzetxo bai, Bai, haze opari andoni. arriskatu egin nahi izan du, azken aurreko sake ura ere alaxe atera du, eta oraingo honetan ere horretara joan da, baina goiti bera jotzearekin batera pilota asko jeisten baita frontisen, eta ez du laugarren kuadroa pasa pilota horrek. Bai, lehen ikusi dugu ez, horrez pada lauko arrastua bilatzen eta Joseba parean egoten denez, oparia handia dela aurrelariarentzat. Hori ekidin nahi eta motxe bilatera zen. Gorriak agintzen tanto honetan, baina orain urdinek izango dute. Aukera eta oparia. Berriz ere, aze erregaloa. Gabon garaian gaude, opari garaian, eta azken bi tantoetan mintzat opari galantak egin dituzte, batak zein besteak. Halaxe da. Azken sakera. Josu Aizpurua aire sartu da, errestoan. Oiartzuarra, atzera. Errebotera. Nazabalek, eraman, Aizpuruak pasatzen utzi eta Zabala errebesez. Ederki joa pilota hori, botel asterrean eraman, ordu aukerakoa. Atzera, bizi-bizi. Ongi doa pilotaka da hori, eta eraman. Oso gehiozu. Hemen ez du inor galdu nahi Janu Andreok. Bertan geratu da, baina pilota berriz ere berari. Eta txokora bikaina. Lehenik lan egin eta gero bukatu. Ekuazioa bikain biribildu du Nazabalek. 38 eta 39. Inork ez du amore eman nahi. Ez, eta opariak ere bukatuko altziren. Ez da aukera gehiagota. Ea sake hau. Zabalera, eta azken oparia. Azken opariarekin bukatu da partidua. Joseba Aizpuruak eta Josu Aizpuruak 40. Txomi Nazabalek eta Eneko Zabalak 18. Goi mailako ikuskizuna eskaini digutena lau pilotariek Gipuzkoaren arteko desafio honetan eta pozik dira gorriak, nola ezpa. Partida ona ikusi dugu. Bai, oso polita eta orain lehen esan da bezala omenaldia dago eta landari eta pepori eta goi utziko dugu. Itza. Guztiei mila zea dakizu talapan paristoli dan inspirar Italia España jokatu zituzten Kuz, Palaz eta Xistera. Naiz eta sailkapen batik partida hauek aparte, bestia honatar batek jokatu pregun ezagutzen joar berak minako bat antziote. Ano baita Xistra azal berean katzen zan iru-iruko. Egun horretan garbi eta samak piloteak ziako piloteak zion urrezko domina lortuz. Naz autogunezko domina hauen arrastorik. Batut bezala, ble partitu bat ere jokatu zen zalibrean.
14 zituela beste bi hau hartu zuten, batean Ategi Zabaleta. Horretan, gobernuko ministro batek brontzezko domina bat entrega. Domina hau gaur egun familiaren poderean da. 3 olimpiko hauen bizkatuko ditugu. Jose Andres Garate, ezagun Garate bigarren. Jaio, ia 1907ko apirilaren 11an, eta Sandir Kalifornia zendu zen, 80 urte zituela, 1985an. Izandako baten kidea, bere etxekoak oso lotuta zoren pilota munduarekin. Bere aitak, denboraldi luzeak Brasilgo eta Kubako Brasilgo eta Kubako frontoietan igarotzen zituen eta bera izan zena. Beren pilotan aritu ziren. Garatek 17 urte zitula urrezko domina duen olimpioetan. Pilota profesionala munduan zenbait frontoietan aritu ziren Txinan, Kuban, Mexiko eta eziketako estadan. Bere anaia Pedro eta Tijuanako frontoian zuten. Bi anai Ernest Hemingway ezagutu zuten eta lagunak elkarrek zuen. Elkar ezagutu zutela. Beste pelotari bat, Benedetto Santamaria, Bilauan Aiozak. Minoi lortu zuen. Bere birak estatu batuen lino Euskal Herrian. Eta puntista. Eta hirugarren pilotia igartza. Datu batzuk baitu ez dakigu fetxa zehazkik, bueno, batetik esan behar dugu 1932 zen Gipuzkoa egunkariak argitaratu zuen komik bere ibilbedi profesionalan zen, esplikatzen. Sagarna, Donostiako Fortuna Kirol Elkarteko pilotaria izan zen, eta mediarekin batera beste pelotari batekin Espainiako txapelketa irabazi zuen 1930an. Eta bukatzeko hemen dakagu Bilabonako udalak, Bilabonako festetan 1955an egin zien 3 pelotari egin zien omenaldiari esker idatzi zion hobeto esan da eskutitza. Eta horrela dio, excelentísimo señor alcalde presidente, excelentísimo ayuntamiento de Bilbao, todavía bajo los efectos motivados por los actos que tuvo a bien organizar este excelentísimo ayuntamiento, en homenaje a los que tuvimos la suerte de participar y triunfar en la Olimpiada de París 1924. Ruego tengan a hacer el presente al ayuntamiento excelentísimo de Villabona, su digna presidencia, nuestro más profundo gratitud o las constantes pruebas de simpatía y cariño de los. A transmitirle esto, quiero asimismo dejar constancia de mi gratitud al bondadoso pueblo de Villabona que con su ya tradicional simpatía hizo en la jornada del 31 de julio de 1955 una fecha para mí inolvidable. Reiterándolo pues mi gratitud y Dios conservar su vida durante muchos años. Firmó Aquilino Sagarta.
Eta, bueno, hola ez, etorri zaite guztiei mila esker, bestalen zauden guztiei ere, eta jaso hitzagun, hemen familiarrak, jaso hitzagun, udaletxeko ordezkaria eta jaso hitzagun behartzako kidean, hauta ondurak ez. Bueno, polita horregatik batuko dizkigu kezket egingo dituegu. Garaten batean izenean alain jitia jasoko du jartzako lehendakari nahi dituen. Familiaren izenik Oreigarri jasoko duten Bilabako alkatearen eskutik Zagarnaren izenean elos jasoko du Oreigarria nahi duen eskutik. Eta izan guretzako ere izan da bere asur duten beretitako munduaren eskutik. Eskerrik asko denoi eta bioz bihotzez ez laupeta bihaunako izen handia munduan zehar zabaltzea batik. Txapa, erkimen txapa. Oito ekitaldi gehienetan detailetxo pinkari zalekoak.
Garria. Gogoratzen dizuegu laugarren eta deguna gora irunako pilotia. Hemen ditugu zuen aurrean, laugarren partiduko protagonistak, zuen eskubitik ezkerretara, Gerriko Gorriz, Fredo Karrikaburu eta Joel Histiage. Eta Gerriko Urdinez, Mati Borteiru eta Denis Petrizanz. Epaile lanetan, Aratz Luisa eta Jonander Artola. Hemen txegaituzue berriro ere, omenaldia ikusi ondoren, zuek ere ikusi izango duzue, nola hurbildu diren, puntista hoien seinitartekoak omenaldi hunkigarria eta beroa jasotzeko asmoz, eta dantza ere polit asko ikusi dugu, saski bat eskuan harturik Iñaki, gustatu altzaizu dantza? Bai, egoki. Behartzanak baduela indarra bila ona baina baita oinkari dantza taldeak ere, Latza, bai. Hor ere badabil jende mordo bat, eta urte askotan zehar gainera. Ederki, jaialdiko laugarren eta azken partidua eskaintzeko asmotan gara gu, eta zuek ere hor jarraitzen baduzue, zinez eskertuko dugu. Iparraldetik etorri zaizkigu lau protagonistak, Sistiak eta Karrikaburu batetik, Borteiru eta Petrizanz bestetik. Atzera gozo-gozo. Ezin eraman errebotean pilota hori. Pilota ere lehen besteke erabili dutena baina biziago da, Bai, xuriagoa, biziagoa. Bai, beste bizitasun bat ere badu. Oinetakoak ere lotzen lagundu egin behar, zestata guzti. Ez baita erresa izango. Fredo sakera, Karrikaburu. Karrikaburu sakatzeko prest. Ezker Ormanekin ezin aireak kendu. Eta hauek mailarik onenetako pilotariak, ezta? Bai, oian, esan dugu, noizbait taldeko aurrelaria, berdez aurretik jokatzen ari dena, Mati. Jon Larronden ordez etorri dela, eta Jon Larronden eta atzelari ari den hau. Petrizanz xarean ari dira, buru belarri, eta urten, orain dela aste bete bat edo bi, Frantziako lehenbiziko txapelketaren, lehenbiziko aurreneko mailako txapelketako irabazle atera dira. Eta, normalean hemen joko garbian, edo xarean ongi ari denak, joko garbian ere, oso ongi jokatzen dut, eta Joel aurten uste dut berriz hasi dela, Sistiak, Gorriko aurrelaria, jokatzen, erretiratu xamartua zen, baina taldean bat falta zitzaiela eta berriz ere hartua izango dut, eta honek duen eskumuturra ikustekoa da, nik uste dut dejada eta gainontzeko tanto egin gozatuko dugula gaur. Eta Fredo berriz, atzetik Gorriz jokatzen ari dena, Karrikaburu, hau azkeneko urtetan, zestaz, esango dugu joko garbian edo batipaz errebotean gehien nabarmendu den
jokalaria da. Baditu unizkeo dozen erdi bat Enrique Abril txapelketa eta iparraldekoak eta frantziakoak ere, beste motxo egin naiz, baina 3 bat behintzat bai, ezta. Eta urte zaila tokatu zaie, Baigorriko taldea eta Kapito Harri, Uztarizko taldea oso ongi aritu direlako, baina 2 finaletan ere horri izan dira, eta punta-puntako jokalaria da jokamolde honetan. Beraz, bai... Goi mailako partidua bintzak, ekarri duzue. Joelek eta Fredok jokatu dute pale bat alditan behintzat pilotaleku honetan. Lehen esan dugun bezala, bolaraz, neguan jokatzen zenean, inguru hauetan jokatzen zenean, Antxonpe beten oroimenezkoa, aurretik beti jartzen zelako joko garbiko partida bat. Eta ikusi duzu, ze dejada egin. Bai, aipatu duzu, eskomonturra dejadak eta zeinen xarmanki utzi duen pilota txokoan. Entzun egin didala ematen zuen, Jon? Bai. Hasi orduko 3 tantoko abantaila lortu dute gorriek. Eta orain ere, lehen bezain partida ona eta emozioz beterikoa ikusten dugun. Ongi errebotean. Petri Sanz, Karrikauruk, atzera. Errebesez ere zer nolako bizitasunarekin ateratzen zaion pilota. Bai. Atzera. Hala da, eta Sistiak ere. Beste... Uts, orain honetan. Konfiantza gehitxorekin akaso, ideia pare bat ere akaso buruan, eta alakoetan gertatu egiten bezala, kale egin du urdinek 2, gorriek 4. 40 jokatuko dute hauek ere. Lehengo partida bezala xe. Barruan ote da pilota hau, bai, barruan izango zen, eta nahiko egin du aire zera maten hor. Fredok ikusi du, urrundik korrika. Eta baita Bikain bildu ere, nahiko egin du hor. Joelek entzen ere bazituen lanak. Baina bagoitza bere lekuan berriz. Errebesez nola sartzen duten pilota, Bai. Eta era bat gurutzatuta, ikusten duzu hemen aire sartzea galesti dagoela. Orain honetan ezin izan du bildu pilota errebotean, eta horre gorputzaren giroa bete-betean egoki egiten ez bada, pelotak arrisko handia du kanpora ihes egiteko. Bai, alaxi da. 5-2. Ez zen horren bila joango, baina barruan zen eta tanto denik. Hor ikusi dugu berriz. Joel Denik eutxi Fredo atzera honek oso ongi errebesez Tanto gorra joatzen ari dira orain honetan Zabalera zeinen bizi jotakoa izan den gainean izan balitz eramateko ezinezko izango zen baina txapa peralde egin dio pilotak. Eta partidan sartzen diren pixkanaka hotz egiten du kantxa barruan. Bai, eta berotzea uste dut pixka falta zaiela oraindik. Pilota berari ere kosta egiten altzaio berotzea. Bai, lehen aipatu dela uste dut normalean batekin berotzen dira azken tantoetan eta hasieran ateratzen den pilota hori izaten da, ez? Gero posible izaten da aldaketak eta egotea, baina hemen diferentzia hundirik ez badute ateratzen ia partidu guztia pelota berdinarekin. Egin gautela esango nuke. Behin berotzen denean, gero hotzera pasata diferentzia handia goten dela egotea. Hotz egiten du bai, hotz pilotalekuan. Partidak pixka bat berotzen gaituen momentuz, kantxari eta partiari neurri hartzen lau pilotariak. Ongi Karrikauru. Atzera.
Erregotean da Karikauru. Ongi eraman du. Atzera Xistiakek. Berriz ere erregotean Karikauru. Konfiantza izugarria daukate horratzean, Ez dago hauentzeko pilota zailikia. Ikusi behar da gero Fredok zenbat metro egingo dituen, partida guztian, 7tik 8ra, 6ra. Normalean honek aurka jokatu behar duenak ibili behar izaten du dantza eta hau bere lekuan gehienean. Berak hartzen duela erdigunea legia. Bai. Begira hor joelek, Nola utzi duen indik, Ze tantoa, esan nuke arratsaldeko tantorik onena hausia izan dela. Neri behintzat gehiena gustatu zait, batez ere jokaldiak zeukan zailtasunagatik, begira, bosterdi ingurutik, kiak! Inorrek espero ez zuenean, ze ñakua egin duen, eta ze egokitasunekin Xistiakek. Bai, hau irabazten gaur. Ez da erresa izango, Ongi, Mati. Ea ba. Sake aprobesten duten. Luze, bai, luze. Hanka sartu du ba, orain honetan. Opari polita. Aurkarientzat. Han ere alako frontoietan jokatzen aldute, Iñaki. Bai. Frontoi motzetan. Hori da, 36ko... 36 metroko frontoietan. Hori da. Hala izaten dira. Bai, erreboteak eta maten dio, Bere xarma. Jokatzen du erreboteak ere hemen. Bai. Ea ba, orain honetan, traba egin dio. Hormabiko baina kantxaren erdira, hau bai, zaboleratu da gehiago baina, ez nahi aina hau ere, gainean da, errebesez, atzera, Xistiakek. Hemen oraindik eta abiadura handiagoa, Jon? Bai. Azpiazpitik errebesez eta ezin. Pilotari ona dela Karikauru baina hau ezin izan du. Frontisen sartu, gogora ies egin dio pilotakadak. Eta tira, bi tantoko aldea besterik ez. Marka ailuan, hasiera honetan. Eta ea ba, neurri hartzen dioten kantxari eta poliki-poliki publikoen txalozartak entzuten hasten diren. Atzera, ezin aire sartu, errebotean, bueltan. Ongi Karikauru. Preso harrapatu du baina gainean da. Agintzera pasada baina, orain. Mugitu egin behar. Eraman du, nahiko egin du. Aukerakoa. Atzera. Torkio. Hori ez. Bai, eraman du, hori ere. Hemen ez dago ezin ezkorik. Niretzat bai, baina hientzat ez. Errebesez, atzera. Tira, ikusten da, berotzen ari dela pelotariak ere, Iñaki? Bai. Badoa bizitzen jokoa ere, eta tantoa gogortzen, eta begira noraino etorri den orain Mati. Aurrean Joel. Txokoan utzi baina. Bien tartera, ongi aurreratura. Ezin sartu pelota hori, azkenean Karikauruk lortu dela helburua, zeinen ongi. Eta zein tanto polita, publiko ere txaloka. Aipatu omenaldian ere ikusiko zen ikusten, familia artekoak eta sariek banatzen. Beatriz Unzue, herriko alkatea, eta Naikari Iturbe Beharzanako lehendakaria aritu direla. Gora hor. Gora ies egin dio bai. Tanto politiak egiten bai. Baina akatsak ere garesti izaten dira hemen. Sakean. Trisans.
Moztu Borteiruk eta pasa egin du. Orfredok ere Bai, iristeko baina egingo zuen, baina eskatu ere ez dio eskatu. Eta bien tartera merituz moztutakoa. Borteiruk. Eta berriz gora, Karrika Ururi. Esan dugu, Olentzeroren garaia pasa berri dugula, eta oraintxe Olentzeroz jantzirik nola asistiak eala Karrika Uru, biak ere opariak egiten, eta ondorioz, bederatzina markagailuan uste dut partidako lehen berdinketa hause dela. Justuan izan da barruan, eraman Karrika Uru. Zira horrongi ulertu. Nahiko egin du ordenik. Gaizto jarri, eraman egin du, nola eraman duen. Bai. Zabalera propio. Berriz ere txokora joan egin behar, eta berak tanto. Atzeraka etorri da. Utzi esan dio, atzelariak baina bera sartu da Borteiru, eta Ormamikoa guztiak ez ustean harrapatuta, 10 eta 9 aurretik. Noiz, deitu diozue Borteiruri, Iñaki? Ordezko lanak egitera etor zite... Etor zedin, Jonek goizean deitu dio, gaizki sentitu denean. Berak deitu dio. Taldekide dira, bai. Eta zuzenean Jonek esan digu, bera etzela ongi, baina Mati Borteiru etorriko zela, eta lehen hurbildu denean galdetu diot. Plan polita zela arratxerako esan dit, eta pozik etorri dela. Bueno, eskertzekoa da, estimatzekoa da. Eta animoak bialtzen dizkiogu berriz. Hori da. Ziurrenik, YouTube bidez edo jarraitzen ariko da partida. Inbidiaz, beraz, goraintziak hemendik, bai. Eta, esan baita ere, guk Azparneko herriarekin, Bilabonak kasu honetan, Bai. Azparneko herriarekin baduela lotura estu bat. Anaitasuna. Hori da, bere garaian Azparneko klubak noiz baititu izena, eta Bilabonakoak behar zana noski, baina bi talde hauek oraindik formaldu gabe edo zeudenean, Bilabona Azparne erreboteko partida historiko bat jokatzen hasi zen sarinazio egunez Bilabonako plazan, eta usadi horrek oraindik Bizirik jarraitzen du, darai. Festetan alegia. Hori da, eta 86 azpigarren urtean orain buruz ziur esateko ez dakit. Buelta hortan gaude, eta urtero gerra garaiak edo eraman zituen bakarren bat edo beste, baina hor jarraitzen dugu, eta badugu lotura berezi bat noski pilotariakin ere. Amainkana berdin. Larronderen gurasoak, aita eta aitona bera ere etortzen dira. Horiek bai direla erabat pilotari, familia horretan. Esan nahi dut, transmisio handi izan dutula pilotak beraien familian. Eta aitonak jokatu zuen, espandarrak. Jonek jokatu zuen, aitonak jokatu zuen bere garaian. Aitak gero eta gaur egun. Jonek jokatzen dut, polita da, beraiek ere. Etortzea eta garai bateko, ongi etorri bat egiten zitzaien lehen, hori 80. urte urreneko hartan egin zen baita ere, berreskuratu zen, Bilabonako bandaren batek, edo Donostiako bandak edo pieza bat jotzen zieten, eta pieza hori berreskuratuz Bilabonako sarreran, komitiba bat edo balako zerbait inguratzen zen plazaraino, ez? Esan behar da, 50. hamarkada inguru horretan loraldi handia izan zuela haze pilota eraman duen. Iñaki? Loraldi handia izan zuela erreboteak Bilabonan, bereziki. Zola harria tantoa. Haze tantoa, lehenbizi defentsa bikaina, urdinena, eta gero esan duzu, 7-8 etzela asko mugituko, baina orain honetan ez da alperrik mugitu, laugarren kuadroraino jaitsi da, Karrika Uru eta txokoan utziz, goxo, zeinen tanto politia eskaini digun. Eta ze irudi politiak, txokoko kamera horrek. Bai. Eta orain huts, Sistiakek. Hori ez da nioena.
badituela horrelako usadio bereziak, Bilabona eta Azparrenen arteko partido horiek, eta Arantzabi zeneko jatetxera joaten ziren lehenago, gaur egun elkartean bazkaltzen da, eta baina, bueno, partidak behintzat edo ekitaldiri garrantzitsuenak bizirik dira, eta eusten jarraitzea komeni, noski. Dudarik ez izan, halako esker dago bizirik pelotata. Atzera, garri gaurek. Ongi Petrisan serre botean. Goiti bera, eraman. Beherako efektuarekin, aurrelariari aire sartzea galarazteko. Kanpora. Luzatu du pilota, baina gehitxo frontisan ere gorak atera da eta zabalera ies egin dio pelotaka da horrek. Bai, errebesak eta indarra handiak arrisku hori du. Hor ikusten dugu irudietan, nola ies egin dion pelotaka da horrek. Azpi-azpiti sakea orain honetan eta tanto edarki sakatautako izan da, Hau zortzitik sakatzen duten lehen zela eta hor ikusten dugu intentzio guztiz, zirrizta moduan nola sakatu duen horrek arriskua ere berekin dakar, motzegi geratzeko arriskua, baina ongi neurtu ditu marraren ertz guztiak harri gauruk. Eraman, zaila zen, baina nahiko egin du. Moztu, Borteiruk eta tanto, zeinen ongi mozutakoa. Hau txispa berezi bat, Bai. Batipat horra albotik hartzen duenean pilota. Ederra sakea, eraman. Hor du aukerakoa, zer eskaintzen digun. Txokora moztu, eraman. Borteiruk, atzera karrik gauruk. Neurrian jota. Errebotean. Atzera berriz ere ez da ederra. Eraman, aukerakoa. Biak aurrera zioa zen, eta atzera baina luzetxo. Nahasi dute erabat tantoa. Agintzen ari dira, musika jotzen erabat gorriak. Aukerakoa karrik auruk berriz ere. Bien tartera propio, eraman. Errebotera hau ere. Bukatzea falta? Hoxe bera, defentsa hona dut urdinek einaki. Eta azkenean berakutx. Fredo lehatzean zuen, baina... Bai, uste genuen pasatzen utziko ziola pilota horri, baina zerbait bazuen buruan eta azkenean huts. Ama launa berdin. Golpea tira dio, baina alperrik, ez du pilota saskian sartu. Eta hemen erabat zabaletik sakatzen, Bi jokalariak, bi atzerariak. Lehen bi hiru partidetan ikusi ditugu, txokotik ateratakoak ere, baina hemen oraindik ez. Eta orain honetan dejadarekin asmatu duena Borteiru izan da. Aurretik jartzeko euren bikotea, 15 eta 14. Sakean, Petri Sanz. Ezker horremaz lagundurik. Bizi-bizi darabilte pelota orain honetan. Txokoan, tanto izango da. Bai, tanto izan da. Hau ez dute barkatzen, Ez. Maite dute, txokoan. Pausoki pilota paratzea. Berdin berriz ere markailuan, 15 orain honetan. Sakean karrik auro. Luzeegi, bai. Erregaloa. Hor ikusten dugu pilota ezpada jeisten, bere ala ies egiten duela zazpitik atzera.
Erreboteari utziko dio, ongi. Petri Sanz. Ipareta. Eta posturarekin engainatu ditu aurkariak, Iñaki? Bai, moztu eta txokola egin esperoko zuten, baina... Bai, ez da izugarrizko hormamikoa izan, baina posturarekin ederki engainatu ditu aurkariak eta luxe jota tanto. Bai, eta Joel hau, esan dut lehenago eta daukan eskumuturra ikustekoa dela, baina bere gara gaindik ere xarean eta asko jokatutakoa eta hauek urte guztian darabilte eskumuturra gisa berean eta hemen ez da normalean mintzat palarik eta antzerakorik, nahiz eta adibidez Fredok Argentinarrean eta jokatzen duen, ez da orokorrean ohikoena igertzen da. Motzegi horrein Fredok, Bai. lehen luzegi, motzegi, ezkeneko bitan mintzat, neurri hartu ezinik edo dabil. Eta hor pixka bat edango dute ba. Hotz, Iñaki hotz, pilotalekuan. Bai, ondo esan duzu, nek goiko uralita edo teilatu peoni eguzkia jotzen dion bitartean nahiko goxo gara, baina igertzen da, goikoa ere izkutatu dela. Txamarra estimatzen dugu eta beste bat bagenuk ere pozik hartuko genuke. Gerturatu joan, pixka nahi bozu. Ez zara ez, beroki txarra, zu, Iñaki. Sakean, Petri Sanz. Sartzeko agindu dio. Hori atera da hor. Eta ikusten da, irabazi egin nahi dutela, Punto bizia. Horongi eskatu Fredok, Bai. baina noa korrika egin behar. Aurretik sartu da errebesez, aukerakoa, eta tanto izango da hori. Bai. Bai. Hemen asko mugitu ezkero, postua galdu eta orkaiari aire utzi ezkero, hurrengo pilotaka da heltzeko Zaila. denbora gutxi geratzen da. Bai. Nahiko egin du ala ere, baina Oso ongi mugitu dute pelota urdinek eta hemen goitibera txapa gainean ederki txikitu du. Hortzen, baina gauza bada horri izatea eta bestea saskien egoki sartu eta frontisen jartzea pelota. bai, alaxe da. Salto egin da, ikusi duzue, nola eraman duen pilota hori. Sistiak, jokuan sartuz. Gurutzatu egin dira, Bai, eta ez elkarri utzi eta epaileak. tanto eman du. Ba, behira, Sistiakek buelta emateko eskatu du. Bai, eta Bai, eta gorri eman dute, Denis akatzera doa. Ea, zer erabakitzen den, bueno, ba, epaileak atzera egingo du eta Bai. tanto bat jaitsiko die gorriari. alaxe. Bai, Sistiakek berak eskatu du buelta emateko. Hemen ikusiko duzue traba edo nola egin dion Borteiruri eta horixe. Gizalegez jokatu eta buelta. Bai, Hormabikoa ederra, inorrez dagoen tokiera ez ustean. Ongi, Borteiru, 19-17, urdina gaurretik. hor besoan bizitasun asko behar da ezkerparetatik gola ateratzeko pilota, Sakean.
errebesez, eraman. Txokoti txokora nahi zuen, baina ongi sistiak. Orain jarraitzeri duen. Goitibera ongi eraman. Joelek ez ditu bi hiru pilotak da segidan jotzen, Sartzen denean begira zer egiten duen, baina... Bai, eramateko eruditu zaitala ere, ongi iritsi baita, baina ez du saskian sartu. Hemen 8 eta hemen 9 eta aurrera dijoa jaialdia, Iñaki, hainbeste ilusio, hainbeste lan gaurkoa prestatzeko, eta hau ere badijoak igu eta etorriko dira, ekitaldi gehiago bilagonan, ezta? Bai, ziur. Atzo ere finalak hemen ziren. Gipuzkoakoak. Hori da, eskuzko finalak, gaur hau, Gabon garaiarako ekitaldiak badira topaketa goizean, baina urte berriarekin batera. Lehen esan dugu, Antxon Pebeten oroimenezkoak Gabonetan izaten ziren, eta... Gainera begira, Antxon Pebet bera ere angelu arra zen, ezta? Horixe, bai. Iñaki Lizasorekin bikote jokatzen zuen, eta... Bai, gogoratuko dugu, zoritxar batek, eraman zuela mundu honetatik, oso gazterik, 19 urte edo zituela okerrezpanago. Bai, ondori zara, Jon. Bai, kirolaria, saskibaloian eta aritzen zena, ezkerparetan, iparraldetik, angelutik, astean behin bitan, haren botiboleat, askok gogoratzen dugu oraindik, trinketean ohitua eta ezkerra ez zuen bizi-bizia ere, eta nola ezkerparetera okertuta botiboleaz sartzen zen askotan, eta bai, gero, agenda kontuengatik eta bar, gaur ziren adibidez, Diario Baskoko finalak eta eliteko txapelketa bat izaki agenda arazoak izaten zituzten pilotari askok, eta beraz, egutegia aldatzea, moldatzea erabaki zen. Eta horregatik ez da tokatzen neguan, baina uste dut bigarren edizioan elurra egin zuela, eta hemen oraindik pilotalekua bera irekia zen, ez zuen orain gehi kaldean edo eskubitara duen kristalera hori, hotza, garbaino gehiago, zen giro orduan. Iparraldeko genuen bai, Antxon Pebet angelu arra, eta iparraldeko 4 lagun ari zaizkigu. Erakustaldia ematen lan erdietan aurretik gorriak, 20 eta 19, eta zer nolako tantoak sistiakek egin dituen, azkeneko hau ere, sarera gerturatzen ari zela, eta hor begira zabalera, ere bila joan da, baina pilota pasa egin du, bueltan eraman du. Harrik auru. Zaila, ezin. Ezin eraman. Azkenean, gorriek tantoa. Goitibera, txapapera joan zaio pelota hori. Bai, nabarmen. Eta bete-beteko partidu hau ere, 21 eta 20. Berdindua, baina aurreko partida baino azkarra gola esango nuke, Jon? Bai. Hemen ez dakit pilota biziago izate horrek, edo amaitzen gehiago asmatze horrek, azkarra gote doanaren sentsazioa ematen dit.
Ongi karri gauru erregotean. Oiti bera, eta tanto. Ez dio demorarik eman, hortzen. Baina, Ezker pareta ere joduta. bai, pixka bat gelditu eginda pelota, eta azkenan kapa usoiek ez ditu behar bezain azkar egin. Berriz ere, berdin. Markailuan, berdinketa, 21ko berdinketa. Hemen Ea. asti gutxi, Bai, Deskantsatzeko, sake falta orain. Hemen, Estela oztu egingo dira eta Iñaki, ez dago. horren Txen beldurra. hartzerik. Bigarren zatian sarturik partida, Karrikauru sakera. Eta ikusten duenez, lauak ere adinean, bueno, gazteak ez dira, gazteak ere ibiltzea dira iparraldean, joko garbian, Iñaki. Bai, bueno, erreboteko txapeketak, esan behar da plazaren luzerengatik eta kaetetatik aurrera izaten dela, baina, bueno, Angeluko adibidez, Joelen herrika edo, esango dut. Bai, Angeluko zer izenik ateratzen duen klubarenik, horren bilan emilen baina. Bai, berdin du. Klub horrek behintzat modalitate askotan eta pilotari mordoa dauzka. Luzean ere, bueno, joko garbian eta Doniban Eloizun oso klub garrantzitsua eta noiz baitek ere izango ditu pilotari gehien txuenak, ezta? Noiz baiten, bueno, nabarmentzekoa da. Bi mailetan ez 10 lagun dabiltzala errebotean eta xarean joko garbian eta ba, 4-5 bikote hariko direla urte guztian zehar. Zenbaki handiak dira. Bai, dudarik ez da. Bai, gorri da beste bat, oso sehaska garrantzitsua. Eta Errebote Nafarroan eta ere joko ibiltzen garbiaren dira. inguruan. Bai, gorriti mugak ide hor. Baitugu, Nafarroa garaian ere herriak eta Nafarroa garaian ere laxoa eta txapelketak jokatzen dira. Bai, bueno, ez du eginera aipatu kontu hori, baina bueno, Jo de Pom edo izeneko kiroletik boteluzea esango dugu, lehenbizi iritsi zela ona, Euskal Herrira, ezagutzen dugunez, eta horren jarraian datorren kirola izango litzateke, laxoarena, ezta? Guantea sortu baitzen zesta baino lehenago. Eta beraz, kirol hauek baina, errebotea eta joko garbia baino, aintzinagokoa da laxoa. Gero ondoren etorri zen joko garbia eta bueno, zesta punta edo erremontea. Joko garbiak egun ere, badu, udako temoraldia esango dugu plazan, ezkerparetak sortu aurreko garai horretan kokatzen gara oraindik. Eta gero etorri ziren, ezta? Zesta punta eta erremontea kasu honetan. Bien bitartean, 23 hemen. Bi pareta ez da iritsiko ez, bikaina, bi pareta. Atze xamarretik egindako izan da, baina abiadura bizian eta tanto. Eta zapatileare askatu egin zaio. Sistiakeri horri bilida, tanto jokatzen ari ziren bitartean lotu nahi, baina ezin zuen. Eta hemen lasterka ere ezin egin nahi bezala. Eta bai, laxoa gatik ere gehiago jakine duenak. Laxoa puntu eus esango nuke, eskuragarri daukala. Tiburtzio arrastoak eta bere taldekideek lan handia egin dute modalitate hori ere mantendu dain. Oso leku txikian mantentzen den modalitate bada, baina oso bizirik dagoena. Eta, bueno, finaleko egunean batipat, baina bestelakotan ere, udara abuztu erdi aldera edo izaten da finala, eta giro ezin hobea izaten da, arraioz, tokatzen den plazan, beraz, inguratu nahi duen edonorentzat, plan polit bat, ez? Bestelako modalitate bat ezagutzen. Zugarri politiak dira bazterraiek, eta plan ederra, eta bien bitartean hemen Karrikauruko 24. tantoa, Ormabiko luze horrekin zein dotore egin duen, eta parra egiten ditzu zuri, begiratuta, Iñaki. Pentsatuko dute, hauek zer esango ote duten nintaz. Ziur bai ez. Gauza txarrik ez dugu esaten, ona besterik ez. Konformatzeko moduan da, Horretarako motiboak ematen dituztelako.
Aire sartzeko agindu dio Karrikaburuk, baina atzeraka etorri eta ezin izan du saskian behar bezala sartu pilota. Berriz ere urdina gaurretik, pixkanaka bado aurrera partidua. Eta Petri Sanz, sakera, ezker hormaz lagundurik, errebesez, atzera. Aurretik sartu da, Eraman, aukerakoa. Moztu, Eraman, Borteiruk. Eta tanto egin gainera, begira, askotan zer izaten dene, defentsan hasi. Eta eramatera soili joan da, baina pilota bere kaxa baztertu eginda, eta Karrikaburuk ezin eraman. Menda Joel, ungi. Zenarreza. Baztertu baina ongi. Ea. Defentsan oso ongi Joel, tanto honetan. Agintzen ari ziren, baina orain gorriak pasa dira. Agintzera. Ederra dau. Eraman. Ekik mugitu ere egin gabia, makurtuta. Dejada egin nahi zuen, baina ezker horma ukitu dio aukerakoa eta orain dinamika aldatu egin da. Sartzeko esan dio, pumpa egin dio, begien aurrean eta albotik eta gain xamarretik bezala pasa zaio pilota. Eta ezin Eraman, 25 eta 26. Etzen arreza, baina bai ongi bukatu. Ipar eta 8 adoratik. Sakera. Zabalean, nola utzi duen, Eraman, hori legal alda Inaki. Bai. Jo bezala egin du pelota, ezta? Bai, baina pilotak atxikia edo zestan saskian denbora handirik egiten ez badu. Balekoa da. Balio du, bai. Berdin. Kasu horretan hola etorri zaiolako, jo izango du, baina balekoa Ikusi da. dugu, nola jo duen, eta tira. Zerbait berri ikasi dugu. Lehenengo pilotaka da arratsalde honetan, era horretan jotako ikusten duguna, ezta? Bai hor gora jotako bat antzeko bat bazuen. Pasatako pilota bat Josuk jo duena, baina bai, ez da... Ez du ikusi izango ez. Ja, Joel. Aireak entzen dioten. Zabalera, barruan da. Moztu, ez da erresa izango, Eraman. Hau, ere Eraman. Orain txokoan goxo, eta hau ere, bai, haze 3 pilota eraman dituen. Bai, zailak oso. Borteiru. Berriz ere airean nahi zuen, baina ez da iritsi, ongi deni. Hau ez, bikaina. Haze tantoa, orain honetan, amorru biziz egin du Ormabiko hori, Bazen garaia esanez bere buruari. Bai. Makina joitu uste intentzio hortan lehenago ere, baina... Eta orain saskitik pelota berri atera dute gorriek. Honek motelduko du, pentsatzen dut hasieran, pixka bat espada bintzat nabarmen biziagoa. Balen esan dugunagatik ez, pilota hotza dagoelako eta
berotzean, ba, normala da bezala bote hartzen duelako. Kosta egiten zaie pelotei berotzea eta gaur are gehiago. Nabaritzen da, lehenengo bote horretan nabaritu dugu. Errebesez, baztertutako pilota eraman. Honek aurrelari eman beharko lieke protagonismo pixka gehiago, kentzea gehiago kostako da, baina ez minik hartu ez duenean. Hori da, Borteiru hor preso geratu da. Eskubiz jo nahi zuen, baina konturatu da ezinezko izango zuela eta pilotak bera jo du. Baina minik ez du hartu eta horixe, garrantzitsuena hor ikusten dugu. Askotan impresio eman dit Iñaki erreboteetan eta arriskutsua dela pilota pixka bat heldu ezkero aurrelaria jotzeko aurpegian edo ikusi alduzu alako kasurik. Enuke esango hau bera, joko garbia bera horren arriskutsua denik, baina adibidez baigorriar bat bada, bilabonan begia galdua, pilotak baten ondorioz, eta gogoratzen naiz nik aurreneko errebote partida hola txapelketakoa bintzat, endaian jokatu nuela, eta gure aurretik bazela beste partida bat, ligaiskakoa eta gazte bat ere joan zela ospitalera kopeteko bat hartuta. Hori errebotean? Hori errebotean izan ere... Zuzen etortzen da pilota? Zuzen etortzen da pilota hori da, eta normalean ez du horren besteko denborarik ematen. Ez hemen asko dagoelako denbora, baina errebotean areta gutxiago, eta urrez aurre duzun horrekin arrisku gehiago du, eta bai, badira kolpe derra jasotakoak, eta oso ohikoa da adibidez erdian jokatzen duena hankak eta babesteko zerbait izatea. Babesak edukitzen. Ikusi alduzu azkeneko tanto hau, zuzenean joan da, sistiak txokora asmatu egin dio aldea, eta gero atzean zeinen egoki bukatu duen, txik-txak txula delakoa eginez. Zabalera jo nahi zuen, baina ez du asmatu. Eta detaile politiak ikusten ari gara, baina partidari zerbait falta zaio, eta berriz ere pelota aldatu nahi dute urdinek. Lehengo bera, koloreagatik, lehen erabilitako pelota izan behar du horrek. Bai, ziurrenik ala izango da. Honek bat frontixean, irtera dezente gehiago du. Eraman. Zer horreza, baina... Kera garri zaila. Horain, zabalera propio, eraman hori ere. Eta tanto gainera. Hogeita bederatzi Bai, jauna. Ez, barkatu, 30 urdinak. Eta 29 urdina aurretik, bai. Hor da biltza, tanto bat, bi tantoren bueltan. Barruan izan da. Bai. Ordu aukerakoa. Atzera. Gerri-gerrian jota. Eta ezin eraman. Aixa ateratzen zaio pilota sistiageri, Eskomutur horretan badago zerbait berezia. Bai, halaxe da. Eta hori deniren utxegite bezala apuntatzeko izango zen, baina ez utxegite asko izan dituelago partida honetan behintzat. Izango nuke, segurunetakoa edo gutxien adutakoa bera dela. Aukerako asistiakek. Txokoan utzi, eramango du. Bai, iritsi da. Garri gauro. Eta adarki bukatu du azkenean Borteiruk. Honek ere bizi ematen dio, eta hor botelasterrean eta ez da batere erraza. Pare-parean eta neurri-neurrian saskia jartzen ez baduzu, pilota azkar pasatzen da. Halaxe da. Eta orain tiraka nabilela. Hauek denik
ez dakit Mati jantzen, eta Jon Larrondek ere jokatu dute aurtengo udan plaza libreko, plaza irekiko finala, Irunaka. Dela aipatu dugun Olimpiar jokoetako haiek bezala, plaza irekian, 3-1 kontra, baina zesta puntaz izan beharrean. Joko garbian, eta Baigorriaren aurka larri, baina galdu egin zuten. Gora ies egin dio. Errebote horrek, ez da erreza, hor behi-behitik eta txokotik gorputza oso ongi giratu beharra da hor. Hanketan behar da, indarra handia. Bai, eta abdominaletan. Pasar guztiz gaina. Eduki ezkero bintza abdominalak. Bai. Guk ere izango ditugu, baina ondo gordeta bintzat. Bai, nonbait egongo dira. Errebesez, txokotik, txokora, ongi. Erama karrikauru. Moztu, hor da karrikauru, atzeratu, ongi. Sistiake, atzera, errebotera. Txost, erama, nahiko egin du. Pasatzen utzi, ai. Erason Borteiru, moztu bizi, eraman. Ezin. Bai. Gainean izan da, Eta kanpora esen dio, bai. Hots arraro atera du Iñaki, baina hor utxune moduko bat badago, baldosa horren atzean, eta soinu berezi ateratzen du, eta horregatik izan da, bai. Baote. Bai. Berriz ikuste dugun. Ni behin baino gehiagotan jardu naiz hor berotzen, eta sendilu izan dut hots hori, bai. Horrez dugu ikusiko, jada pasatua delako, eta gero aukera hona utxe egin du, Bai. Hilero bizi bukazera joan da, eta ez du asmatu. Eta hor, Fredok ere ez hori eramaten. Bizi zetorren pelota. Txampa erabakigarrian sarturik jaialdiko laugarren eta azken partidua, eta bitantako alde politia urdinek. Sakean Petrisans. Barruan ote, bai, hau ere, eraman orain honetan, aukerakoa Borteiruk, moztu, ederki, Telebistaz 32 ikusten dugu, baina... Bai, 33 ere bada, bai. 33 doaz urdinak. Zuzendu dugu, Iñaki. Bikain. Eta orain gorrien ere jo beharko dugu bat. 32 garrena egin baitute gorriek. Emozioa ere izango dugula ematen du partido honetan. Bai, eta orain txokoti sakatzen hasi da, Fredo? Bai. Ez baitute galdu nahi. Moztu. Atzera orain. Ezin. Eta ezin eraman. 33 berdin. Lehen pilota aldatzen aritu dira, baina orain berarekin jarraitzen dute. Eta fisikoak ere garrantzi izango du. Bai, halaxe da. Besoak batipat esango nuke, Bai, noski hemen fisikoz ere behar duela, korreka saioak eta egiteko, baina besoko txispa hori mantentzea ez dakit garrantzia gehiago ez ote duen. Eta bera, Joeli. 34 urdinek. Ea azken txamba honetan ze gertatzen den. Hankapetik pasatzaio pilota. Mugitu da, Bai. Kilo batzuk bat ditu, baina harin dago, oso harin dago. Sistiake. Hortxe aukerakoa. Buah! Zeinen dotore geisten den pilota. Baita horrere, baina ez du gehiagi asmatu. Bi aurrelariak. Bai, teman. Horda biltza, teman. Larritzen, baina eraman.
Ormabiko oren honetan hor da. Atzera. Errebesez sartu barrura. Kargauru. Ederki jarritagoa zen baina eraman. Atzera, Sistiakek. Eraman Petresansek eta barruan da, botea egin arazi. Oso ongi. Agintzera pasa. Hori da. Orain Borteiru erasora. Ongi aurreratu da Kargauru, Bai, zugarri ongi. Joel. Bipareta, tanto izango da, tanto izan da, bai. Ederra tantoa, bikaina. Eta azken txampa erabakigarriari ekiteko modu ezin hobea. 6 falta dituzte gorriek, 6 falta dituzte urdinek, baina bietako bat ez da 40 iritsiko, bestea bai, ikusiko dugu. Txokotik sakean, Karrikauru, bizi-bizi, airez, ongi, Borteiru. Nahiko egin du, preso geratu baita Ezkerromaren aurka. Eraman, Petresansek, gine orkestu baduna hemen. Eta ez du saskian behar bezala sartu. Zaila zuen. Bai, kanpotik erreza ematen du, baina... Esan dio sartzeko. Hori zitzen bate xamurra geratuko, utzi izan balu. Atzelariari. Aire horrere, Txokotik sakatzen hasi da, baina ez da gehiago asmatzen ari, Iñaki? Azkeneko sakerresto hau eta tanto hau, horren adibide. Bai, hor kendu egin behar baita. Txokotik edo Zabaletik. Horrelariari aire sartzea. Sartzeretzai utzi behar eta ez da beti asmatzen. Eta atxeden aldi askatu dute urdinek, 5 tanto falta dituzte bibikotek eta atxeden pixka bat hartuko dute, eskuari eragiten diote pilotariek, saskiak kendu dute eskutik eta eskua bera ere nekatu egingo da, eskumoturra ez ezik, eskuak berak ere sufritza aldu. Bai. Bai, eta esku aurreak eta sorbaldak, sorbaldak batipat. Bai, sorbaldak batipat. Baina besoa bera hori izaten nuen alen, ez? Txispa hori mantentzea bukaerar arte, fisikoki ere nekatuko direla baina batipat. Besoa konkretuki indarrean behar baita, azkeneko hauetan ere. Gainean da, bai. Eta pote eskaisa egin du, baina moldatu da. Hori ez terrazagoa. Goiko txapa, hor bai, hor hotxa entzun dugu, goiko txaparen hotxa. Pailak ere naharmen. Baita ere, gertuan ere bera dago. Eta kaskoak ez du oztopatu. Haren, belarriaren hotxa. Sakean Karrikauru. Berriz ere aurretik gorriak. Ormabikoa ikusgarria izan da. Ikusgarria. Lehenik Karrikauruk errebotean ongi jarri eta gero aukera ez du alperri galdu. Sistiakek Ormabiko ederra horrekin 37. tanto egiteko. Zuk ere jo nigarri diozu, Txokotik ez otezenari probetxu ondiegirik ateratzen sakeari eta berriz ere Zabaletik azken biak, Ez nik askoak idalako, baina... Ja, 4 partida ikusita gero. Hori da, irudipena. Gu ere zerbait esan behar eta... Kasu honetan asmatu behintzat. Urdinek ere beharko dute bat tanto bat orain. Bai, behar dute, bai. Agintzen orain urdinak. Erdira, erdibidean gelditu da, baina bai edarki mugitu ere. Beste bat.
Joel. Nahiko egin du, pilota hori eraman da. Eta segi egin behar. Horri izango daukera, baina bazertu egin zaio Errebesez lanean jarritu. Eta huts. Atera, egin zaio nun uste baino Bai. behiago eta Bai. huts bai. Ja. Emozioa bintzat bukaera arte. Bai. Gogoratuko dugu aurreko partida Joseba Aizpuruak eta Josu Aizpuruak 40 eta 38 irabazi dutela Txomin Zabal eta Eneko Zabalaren kontra. Emozioa azken segundoraino arte izan dugu. Eta hemen ere, badirudi gauzak paretsuan izango ditugula. Ea zer gertatzen den tanto honetan, garrantzitsua da. Tanto hau. Huts hor, denik. Bai, garrantzitsua Matik, zela barkatu. eta kale egin du. Eta hori oso garrantzitsua. Zaldikutu. Ez esan dute. Eta urrun gelditu zaio hor dejada, Alakoak egin ditu, partidan zehar, baina orain honetan, ez du bat ere asmatu. Ez dakit arriskatzeko momentua zen, Betikoa, Iñaki ongi atera ezkero, jaun eta jabe, eta gaizki atera ezkero, etzen momentua. Hala izaten da. Fedok sartzeko esan dio. Beste bat. Etzen erreza, baina ongi. Atzera. Ongi etorri da errautaren bila, pasatzen utzi karrika buruk atzera. Haure ez da polita. Eta tanto. 39 garrana. Azken tantoaren faltan, beraz. Eta ez daude barkatzeko, Azken tantoa besterik ez dute falta, beraz. Eta berri txokora, azkeneko ateratzera. Halaxe da. Zaila da. Sake bikaina izan da benetan. Nahikoa egin du. Atzera. Biak oraingoan. Ipareta kanpora. Kanpoan, eta hortxe bukatu da. Propio egindako izan alda, Iñaki. Ez nik uste dut ezpiola. Ez da ongi Luzatzeko jarri. beste era batera jotzeko aukerik ere eman. Ederki ba, hortxe, lau pilotariak bukatu da azken partida ere, Borteruk eta Petrisansek. 37, Sistiakek eta Karrigauruk 40, gorriak nagusi beraz. Jaialdiko laugarren eta azken partidua bukatu da. Publikoak ere etxerako bidea hartuko du orain, eskertuko dute, estimatuko dute beroak gu bezala, Iñaki. Bai, ziur baietz. Hotz egin digu hor, baina jaialdi polita ikusi dugu eta eskerrak horri. Ederki, zure lehenengo aldia izan da gaur esatari lanetan pilota partidu batean, Iñaki, baina demostratu duzu beste batean ere, lasai deituko dizugula, oso ongi aritu zeralako eta gustagarri egin zaidalako zurekin pasatako lau ordutako momentu hau. Mila esker, Jon. Eskerrik asko. Eta berdin zuri ere. Ikusentzuleok, eskerrik asko telebistaren bestaldean izateagatik, eta beste behin ere, hemen izango gara, nahi duzuen arte, aio, urte ongi bukatu eta gabonak ongi pasa. Aio. Aio bai, ongi izan.